egunon, hasi ingo gara, egun dino jentea faltada. Hau lehen reformatorio bat zan eta ezeinen zipina murri berdien, jenteari kosta iteinako antza etortzea. Bueno, bigarren jardunalditako bigarren egunari ekingo diogu gaur transmisioa aukiko dugu berbagai, atzoko metodologia eta formato berean, goizean ponentziak izango ditugu, 10 minutuko ponentzia jarraian, gero atsedenaldi egingo dugu, lan taldeetara joango gara gero, horregaitik daukazue kolore bateko txartel bat, bai goian, bai hemen lan taldeak egingo ditugulako, bazkaldu eta bazkalostean eukiko dugu mai ingurua. Baten batek, edo izlariren batek, zalantzaren bat badauka atzo transmisioa landu genuen edo ez, bueno, arratsaldeko mai inguruan aipatu zen, baina batez ere atzoko jardunaldian, eta hemen daude batzuk okertuta banago zuzendu, batez ere kazetaritzari, edabidei begirako gogoetak eta neurriak eta proposamenak izan ziren, Euskal komunikabide esparru propioaren beharraz aritu ziren, aritu ginen prekarietateaz, Euskal Hedabidek bizi duten prekarietateaz, aritu ginen galbaeaz, hau da, sortzen den guztia kaleratu, plazaratu behar ote dugun, ez dugun, zeren arabera zabaltzen dugun kultur sorkuntza, denari balio berbera eman behar ote diogun, horrek ezete dion kalte egiten sortzaileari eta kulturari oroar, Euskal kultura marka berrazmatu eta ezaugarritu beharraz, batez ere horretaz aritu ginen. Transmisioa ere aipatu zuen Josu Amezagak batez ere, baina gainontzean aritu ginen kazetariek beraien eguneroko lanean dituzten zailtasunak eta egin zituzten proposamen batzuk. Tartean, oraintxe gogoratu dut, Euskal Berri agentzia bat ere aldarrikatu zuen kazetari batek. Euskal Agentzia albiste, agentzia baten beharra aldarrikatu zuen. Atzo aipatu genuen bezala, gaurko eguneko ponentzia guztiak, lantaldeetan jasotzen ditugun ekarpenak, arratsaldeko mai inguruko edukiak, grabatu ere egingo ditugu, hoiekin guztiekin, atzokoekin eta gaurkoekin, dokumentu bakar bat osatuko dugu, bidali egingo dizuegu zuei, gero zuek ere zabaltzeko eta erabiltzeko nahi duzuen eran, eta gure gogoa eta nahia da, 2017ko jalgira bitartean, gai hauek, eduki hauek, proposamen hauek, neurri hauek, sakontzen, fintzen, adosten, hastea. Atzo aipatu zen, behin eta berriro ere, atomizazioak sekulako kaltea egiten digula eta elkartzeko, sinergietarako sasoia dela gaur egunekoa, eta ikustut gaur egun ere, gaurko saioan ere hori aterako dela eta errepikatu behar dugula, elkarrekin egin behar dugula Euskal Kulturgintzaren aldeko bide hau, eta gure asmoa da, behintzat jalgiko talde sustatzailea osatzen dugunon asmoa da 2017ko jalgi askoz jente gehiagoren artean antolatzea. Eta eduki hauek, atzo eta gaurko edukiak, bakoitza bere esparruan, bere foroan, asmatu beharko ditugu formatoak, asmatu beharko ditugu foroak, lantzen jarraitzea. Atzo proposamen batzuk egin ziren, baina findu egin behar dira proposamen horiek. Adostu egin behar dira, terminologikoki ere bai. Esan nahi duguna da, guk ez dugula nahi jardunaldi hauek hemen amaitzea. Reformatorio honetan amaitzea. Bale? Bueno, orduan, Mertxe Mujika aekak ordezkaria hasiko da, eta gero erreskadan, 10 minutu, beste 11 ponentzia, bale? Bai, entzuten da? Ez. Bai, oin bai ez? Argia piztuta dau. Bai, oin bai ez? Bueno, lehenengo eta behin, eskerrak ematea, gaur parte hartzeko konbidapena bidali zigutelako, eta eskerrik asko ere, gaur ona entzule etorri zaretenean.
Egia esan, proposamena jaso genuenean zalantzak izan genituen, zaten, guk euskal kultura nolako foro batean eta zer izango dugu kontatzeko, zelan egingo dugu, eta 10 minututan, pentsatu genuen azan, lehenengo eta behin, galdera hori errantzuteko, kaso egin behar dugula, bai ala bai, gure jarduera, zelan daukagun antolatuta erakundea. Eta ikasle bat, euskaltegi batera, sartzen da momentuan, topatzen dagoena olako panel batean, eta hor agertzen da batetik AEK-aren misioa, AEK-aren baloreak, eta gero AEK nun dagoen edatuta. AEK-aren misioan, bestea beste idatzita daukaguna da, AEK euskararen eragile aktiboa izateko konpromisoa du, jendarteko beste eragile batzuekin batera, euskararen aldeko jarrera sustatuz eta bultzatuz. Euskaraz bizitzeko aukerak sortu, gehitu eta edatuko ditu. Beraz, sartzen denean ja, hartzen ditu, zertzelada batzuk, zer ikusiko duen, sartzen da momentutik. Gero, balioetan ere ikusiko dauena da, euskal kultura sustatzea, ezagutaraztea eta prestigioa. Beraz, ja, konpromiso bat ja, euskaltegian sartzen da momentutik. Eta gero, baita ere, mapa batean, AEK nun dagoen, AEK-aren euskaltegiak nun dauden ere ikusiko ditu. Eta horrek hartzen dagoena da, euskararen lurralde osoa. Eta sarritan, ikasle askorentzat, hori ere, zer da, ez dakitelako ez maule nun dagoen, ez da enkarti horretako, ez dakit zaila, ero amurrio, ero denalakoa. Orduen, sartzen danean, eta gainera, eta gero, harreran eta olako zertzeladak ere izaten ditu. Orduen, hori bada auto bat, konstiente egiten dana, ja, zer egingo duen. Gero, horti ja, salto bat eginez, sartzen gara, irakaskuntza jardueran ero, euskara ikasteko orduan, ze baliabidekin eta lan egiten dugun. Batetik daukaguna da, Europako marko kurrikularra, gukolan deitzen dugunero, horrek markatzen dau, edozein hizkuntza ikasteko helburuak, baina, klaro, edozein hizkuntza, Europako markoak esaten dauen moduen, berdin da, inglesa, alemana, ero beste bat. Guk egiten duguna da, guk eta gainontzeko euskaltegiak argi geratu dadila, egiten duguna da, hori gurera ekarri. Marko horretan, euskaraz idatzita da, noski, agertzen da, hizkuntza jakiteko haren testinguru soziala eta kulturala ere ezagutu behar dira. Evidentea, ez? Hori norbait erozein ekartzen du, eta holan, baina, klaro, hori nola segun nola ulertzen dan, horre dauka bilakaera bat, ero beste bat. Eta horretaz ere konstiente izen da, duela, zango nuke, duela gutxi, kurrikuloa osatzen ari garen momentu honetan, egokitzen eta hauta bestie, sartu zen pasarte hori nolabait egokitu egin genuen. Euskararen testinguru sozial, kultural, politiko eta historiaren zertzeladak jasotzea. Osa, ja, gurera ekarri eta horre hori kontuan hartuta, horre dauka ja lotura materialgintza eta guzti horrekin. Bueno, hurrengo pausua. Ja, baukago, markoa eta hori, eta ja, eskolak prestatzeko orduan zer egiten dugun. Osa, eskolak, programazioak, atasak, materialak eta hori. Horietan, euskarazko baliabidea dira erabiltzen direnak. Ia, praktikamente, beti izango nuke. Denetarikoak. Entzunezkunez, musika, literatura, bersogintza, holako kontu guztiak lekun nabarmena dute. Adibide batzu jartzearen, gure baliabide bankuan, hau da, irakasle guztiak hortik hornitzen dira, gure baliabide bankuan, Durangoko azoka, Euskal Herriko kultura, Euskal literatura iturria, kantu, kantari, Euskal zinema izeneko atasak, aurkituko ditu. Osa, horre dau, denpora guztia, holako kontu guztiak esata. Horretaz aparte, euskaltegi askotan, badao liburuak, euskal liburuak eta holako produktuak ere erabiltzeko aukera. Liburutik txikitxo bat, nola baita esaterren. Hortze dauka. Hor daukazu. Eta, klaro, hor dau, argia, berria, herriko aldizkariak, euskaltegi bateko sarreran, aldizkari guzti hori osatuz, ibapeko aldizkariak, normala, gau da izaten dudana normal moduen hartzen da, baina hori autokonstientia dira. Eta gainera ikaslea sartzen danien horrekin topo egiten du, eta hori da bere. Bueno, gero salto bat egin da, euskaltegietako, barnetegietako kanpo dinamika ere, horre euskararen kulturarekin eta denpora guztian murgilduta dauz.
hor dauz, txangoak, ez dakit, bertso piniko dituta adibidatzuk, Lizardiko Euskaltegiko bertso gozariak, urtero ere programa baten dauena, Iruñerriko maleta ibiltaria, ezer barririk ez dugu asmatu, hori ere egia da, baina holako kontuekin osatzen da. Sopelako esaera zaharren txapelketa, dana da lotuta euskal kulturarekin eta hori. Horretaz gain oso ohikoa izaten da herri baten, ez dakit, antzerkia euskaraz badago, ero sinema euskaraz, ero musika emanaldi bate badago, euskaltegiko ikasleekin bertara joatea eta gainera sarritan elkarlanean egiten da herri horretako euskara teknikaria eta kultur programatzailearekin ere lana, eta batzutan izaten da ere aforoa betetzeko, baina baita ere gu behintzet ikasleak bultzatu egiten ditugu. Zu joango zara olako gauza bat ikustera, baina euskaraz murgildu zara eta entzun egingo zu, entzunarik eta enbiboien direkto esaten dugun moduen. Eta olako ekimena gainera ez dira bakarrik gureak, dinotekarenak, adibidez, datorren astean izango da Bilbo Zaharrak antolatzen duen irakurketa jarraitua, eta hori, Bilboko Arenalean, Arriaga parean, 12 ordutan, euskal idazle baten liburu bat entzutea, Bilboko Arriaga da, ez da Ataungo plaza. Beraz, horrek ere, eta hor, gure ikasleak ere parte hartzen dute, elkarlanean ere hartzen eta landu egiten da, eta gutxienez badakite Miranda izeneko idazle bat badagoela. Beste kontu bada, mintzapratika egitasmoak, mintzapratika, berbalagun eta holako kontu guztiek. Programa guzti horiek normalean ere hilabeteko agenda bat eta izaten dute. Ez dakit, adibide batzu jartzeko, Santurtziko eta Enkarterritako irakurletzokoak hortze daude, Portugaleteko kantulagunak, eta eskualde honetara etorrita Araialdeko berba bentura izenekoa, hor sortzen kultura ere guk zentzu zabalean lantzen dugulako, eta gero, seguramente dozenaka argazki gintza tailerrak eta sukaldaritza, eta sukaldaritza ere kultura moduen gubintzat lantzen dugulako, ez? Gainera, sarritan, gehienetan esango nukenik, bidelaria eta bidelagunak, hau da, euskara ikasten ari dana, eta gero, prozesu horreta laguntzen diona, elkartzeko aitzakia sarri askotan kultur jarduera bat izaten dela. Beraz, horre, hortze dago. Oin, egingo du propaganda purtso bat, Aizu aldizkarira pasatuko naiz, seguramente danak ezagutuko duzue, baina ez baduzu ezagutzen, hor, Aizu. Aizu aldizkaria da, gure ustez, daukagun tresna eraginkorrenetariko bat, euskarazko sorkuntza ikasleen artean banatzeko. Izen matrikulatzen den ikasleak matrikulatuta dauen urte osoan Aizu doaini jasotzen du. Hori ere, apuesta oso konstientea eta guretzat estrategikoa. 9 hilabetetan etxean jasotzen du, euskaltegian, baina jaso egiten dago. Eta gero, harremana amaitzen duen euskaltegiarekin, aukera ematen diogu arpideitzeko eta presio bereziekin. Aitortu behar dugu hori gehiago emaitza hobeago lortzeko, ez dakigula zer, horrek ere ze pentsabe ematen dago, urte osoan produktu duina gure ustez, eta gero arpidetzak eta izatea kostau egiten da. Minutu bat. Hori, Aizu da, gero daukagu irakurle kanpaina, horre ere egiten duguna da, urtean birritzan, pasatu, vamos a decir, liburu batzuk eta erosteko aukera merkeago, eta horre ere politxo mobitzen da. Hizkuntza zerbitzuan ere, hau, igual txiste moduan da, baina bai gureko nuke botatzea, kulturgintza izeneko zerbitzua da, eta itzulpenak egiten ditu, eta urte asko daramagu Abaoko operak euskaratzen. Mundu arrotz horretan, hor agertzen da euskaraz, eta eka, anedota moduen. Eta gero, korrika ez dut aipatu behingo, zagutzen duzu horren inguruan, eta gero, zer egin honi buelta bateko? Eta seguramente, eta hon ja improvisatu egingo dut, minutu erdian, hor daukazue zera, eta zer egin beharko da, seguramente euskara berak daukan arazo nagusiari buelta eman da, eta da ikustarazi egin behar dela.
Ez dago besterik, ero jartzen dugu euskara lehen lerroan, ero bestelan ez dago. Sarritan pasatzen zaigu, guri, behintzat, ikaslentzat lehenengo sarrera ero euskararekin, ero kulturarekin euskaltegia dela, aizun ere, ez dakit, hartzen duzunien portada eta berba egiten baduzu anari ero goizalde landa baso, ez dakit zer, lehenengo eta behin kokatu egin behar duzu nordan kide hori, guretzat oso ezagunak direnak ikaslentzat ez, kokatu egin behar duzu nordan eta ez dakit zer eta hori da noi, eta hori, beraz, eta gero hori da noiz lan egiten den, Gotzonek esan dau berbia, hemen entzungo dugu ez dakizema bider, eta ni desde logo horrekin amaituko dut. Eta da, elkarlana. Eta elkarlanean ez badugu gauzak egiten, hemen agertzen diezen babesle, hemen gaudeenak, eta guzti hori, ez da, gauza gutxi da. Hona etorri nazenean goizian, hemengo Amurrioko euskaltegiko zuzendaria komentatu duzta, eta hori gaina esan duzta hemen botatzeko, beraz, horrekin amaitu ingo dut. Jalgi bezalako ekimen honek, herrian ekarri dauela olako, euskera gutxinez aste batean ikustarazi egin dela. Eta pare bat, ero hiru kontu, Amurrioko euskaltegian egin dira, eta harrera oso ona izan da. Eta modu bakarra da gainera, bestelan, nik behintzet, animatzea honekin jarraitzeko elkarlanean, eta ea guztion artean euskara ikustarazten dugun. Ez hori da daukan problema. Eta ala, 10 minutu, ez da? 11 induzuz, eskerrik asko. Eta ez dakit, azkenian... Isiar, Bertozal elkarteko Isiar izagir. Oso ninduzu. Eta... Egun gehiago beharko dauz, ez? Bale, hortxe. Esango jat. Totzukoa. Estitxu garrita, zu. Bale, hau. Hor ikusten da. Ikusteko bizta igual. Presentación? Hau epertoko ordenagan. Oso, no. Nik izan duzute. Bai. Bueno, eskerrik asko, erreformatoia ekartzatik. Haurtzaruan amenaza hoi presente zeon, baina aukera ematatik ekartzeko, eta gaina jakin izatea hau zala, lehenago etorriko ginen, eta ia erreformatzean pixkat bideo honetan, ez da? Bueno, bertsolaritzaren transmisioi buruz, pixkat bertsozale elkartetik, nola ze bide egiten nahi gean. Aurten, justu datorren asteburun, ekainan 3 betetzen dian 80 urte txirrita hiltzala. Eta txirrita bertsolari ezagunak, esantzun edo iragarrizun, hil aurretik iragarrizun, pixka batian nena izaztuko sartuagatik lurpian, nera ipamenak izango dira beste 80 urtean. Botazun desafioa txirritak eta bai asmature. 80 urte betetzen dian hontan, txirritakin akordatzea, txirrita estimatze du gustatu ite zaigu bere bersokera, busto bat egiteaz gain marrazki bizidunak ditu, bere bersoak ezautzen ditu, orduan transmisioi eman da. Eta, proposatu nahi dizuegu, 10 minututan txirrita besotik hartu eta paseotxo bat itia gaur bersolaritza nola dakagun. Honekin? Oidek. Bale. Txirritai esplikatuko genioken lehenengo gauza da, gaur bersolaritza sagarrotegian eta plazan egotiaz gain, eremu gehiagotan badakagula. Ikastetxetan, bertso eskoletan, aisialdian, plazan, edabidetan, unibertsitatean, etxeetan. Eta eremu bakoitzean, 10 minutu ditugunez, saiatuko gan bakarra da, esaten, eremu hortan bertsolaritzak ze dimensio dun eta bertsozale elkarteak nola iran bere proiektua egiten. Aipatzia bakarrik. Ikastetxeetan, txirritai izango genioke zorionez gaur Euskal Herrian umek euskeraz ikasten dutela eskoletan, eta hor bertsolaritza lantzen nahi gehala, bertsozale elkartetik 22.000 umerekin astero. Astero, Euskal Herriko umek, 7 herrialdetan,
euskara ikasgaian barrun, astian behin ordu betez, bertsolaritza lantzen dutela. Eta bertsolaritza lantzen dutela, bertsozale elkarteko 40 irakaslekin. Irakasle horiek gehienak dira bertsolarik edo bertso munduko eragile aktibok. Proiektu hori eramaten dugu aurrea ikastetxeekin, Nafarroako kasun, Nafar gobernuak lagunduta, udalen bidez eta ikastolen elkarteakin elkarlanean. Txirritai esplikatuko genioke gaur egun bertsolariak eskola juten diala, bertso eskoletan ikasten dela bersotan, ez bakarrik sagardotegian. Eta bertso eskolak gaur egun dauzkagula Euskal Herriko 105 herritan. Zorionez gehienak dira autonomoak. Guk autonomoak esaten diogu, herri bertan sortzen dian bertso eskolak dira. Herri bertako bertsozale, bertsolari irakaslek, behaiek sortzen dituzten taldiak, behaiek lortzen dute aretoa, finantziazioa. Baina beste herri batzutan mugimendu hori ez dagoenean, bertsozale elkartea saiatzen da, hoi sortzen, hoi eragiten, irakasleak jartzen. Guztira, 120 bat irakasle dabiltza lan hortan, helduen taldetan 600 bat kide muitzen dira, eta aurretan 900. Txirritai esango genioke, aisialdia izena duen kontzeptu batek existitzen dula 80 urte geroago. Eta aisialdia dagokionez, bertsolaritzan aukera dakagula urte osoan zehar, hainbat ekimenetan parte hartzeko. Irterak diala, topaketak diala, barnetegik diala, bertso merenduk diala, ekimen horietako asko urtean zehar antolatzen dituzte toki bertako bertso eskolek edo eragilek, bertsozale elkarteak herrialdetan hainbat topaketa, barnetegi, bertso merendu eta antolatzen ditu, eta baita ere, bertso udalekuak bezalako proiektu handi bat egitea iritsi geha, ezta? Urtero 230 gaztekin iten dian bertsolaritzan oinarritutako udalekuk. Baina baita ere, sortu diala ekimen berriak, adibidez sormen egonaldia, egonaldik hasi gehala iten, bertsolaritzaz gain, kantugintza, antzerkigintza eta ipuigintza lantzeko. Ikastolen elkarteakin elkarlanean, kantuzale elkarteakin, antzerkizale elkarteakin edo ipui munduko eragileekin. Txirritai esango genioke gaur egun ditugun datun arabera urtean gutxi gehiago 1700 saio antolatzen diala eta zorionez 1700 bertso saioiek diala baita ere herritatik sortzen dianak, beste eragilek antolatutakoak. Baina eta 200 bat bertsolarik kantatzen dutela urtean plazatan. Eta era berean, bertsozale elkarteak sortu zula bere egitura propioa, lanko izena duna, bertso saion antolaketan laguntzeko, profesionalki ekitaldi onak antolatzeko, saiorik ez dagoen herritan bertso saiok eragiteko edo sortzeko, bertsolariei laguntzeko kontratazioak eta asesoritza gaietan artistikoki, eta baita ere bertsozale elkarteak antolatzen ditula edo sustatzen ditula txapelketak, gazte sariketak edo saioak bertsolaritzak indarra handik ez duen eremutan. Txirritai erakutsiko genioke, bertxotan plazan indagero, gaur egun kamarek, grabazio sistemek eta hori jaso iten dutela eta gero horri edapen handia ematen zaiola, ezta? Ez da leno bezala hankantauzana buruz ikasi eta memorian gorde dana, baizik gaur egun justu kontrakoa. Bukatu dezuneako zure etxean entzun dute bota berri dezuna. Eta bertsozale elkarteak edabide lantalde propio badauka, profesional talde bat, saio guztietara, saio askotara edo maiztasun batekin saioetara jun, grabazioak egin eta hortik telebista programak ekoizten dituna, irratitan bertso programak egin daitezen kuinak, irratikorteak eta aukeratzen dituna, eta guzti hori Xenpelar dokumentazio zentroari esker. Bertsolaritzak bere dokumentazio zentro espezializatu propioa dauka, bertsolaritzan ondarea jasotzen nahi dana, eta horri esker edabidei ere aukera ematen diegu baien bertso programak eta egiteko. Txirritai esango genioke unibertsitateara, eremu hortara ere bertsolaritza iritsi dala, nola, esan dugun dokumentazio zentro espezializatu horrek daukan dokumentazio da artxiboai esker, eta mintzola ikertegia sortu degulako. Mintzola da bertsolaritzaren ikerketara bideratutako erakunde bat. Horrek bertsolaritzari ekarriko dion onura guztiakin, baina ez bertsolaritzari bakarrik, baizik beste euskal sorkuntzei. Eta beraz, elkarlanean nahi gehala unibertsitateekin, eta baita ere kantuzale, antzerkizale eta ipuingintza elkarteekin. Txirritai esango genioke,
Bertsozale elkarteak lortu dula 2300 bazkide biltzea, 70 profesional eta 100 borondatezko. Eta ekimen horietako asko, borondatezko lan nahi esker egiten dian bezala. Bestela ez litzake ulertuko. Bueno, motxian, 2 minututan, saiatuko gazaten, eta guretzat, gure esperientziatik eta bertsolaritzara behiratuta, bertsozale elkartera behiratuta, eta inongo espektaktibai gabe, esatean ni joanak, beste baliagarritasunik izango dunik. Baina momentu honetan bertsozale elkarte barrura behiratuta, guretzat zer da garrantzitsua. Pertsona zehatzetatik haratago dagola proiektua. Proiektuak hain dauka bere tokia eta halako indarra du, eta hainbeste jendek sentitzen du beria, eta hainbeste jendek egiten du, ez dagoela pertsona eta izan abizen jakinen mende. Inorrez gain imprescindibleak eta gutako edozeinek uzten dulaik ere proiektuak segingo duze, esku askon artean eusten da. Baina eraberian bakoitzak beretik emateko modun. Eraberian hor dagoen pertsona bakoitzak bere gaitasun edo bere ezaugarritxua uzteko modun. Askoren artean indala eta urtetako ibilbideakin. Eta nik uste lanian nahi gela mira horrekin. Hau, barku hau, beste 80 urtean eta beste 100 urtean jarraituko duen proiektu bat izan dadila, eta beraz lanian nahi geanen ere, ez dezagun dinamita guztia erre. Hontatik bizirik atera behar deu, eta urtengo proiektu kiteitu gunean ere, urren urtean bizirik segi behar deu guk eta ondoren guek, eta dinamita guztia erregabe urte baten edo ekintza baten. Mira luziaz. Bakoitza bere lekutik, eta denentzat dago tokia. Lehen esan dugun bezala, esparru zabal hortan eragile asko daude zorionez. Zorionez. Eta gauza asko iten dira bertsozale elkarteak egin gabe zorionez. Lan asko dago, danantzako badago itekoa. Beraz, postu, hainbeste eragile daudelako bertsolaritzan edo beste ere mutan. Batzutan nola iten ditugun gauzak, ez? Batzutan, uste dugu antolatzeitugula gauzak, harria handi batit tiraka bezala. Edo ez dakit zein izor diogulako, edo ez dakigu zeinen gatik aigeala eusten hau dena. Gure ustez, kargak askatu eta nahi degulako, zainduin nahi degulako, baina ja norbeak hartzen duen konpromisotik, edo norbeak nahi dulako, eta norbeak nahi duen arte, eta norbeak nahi duen bezala. Sormena, gozamena, bizipotza kutsakorra dela, bertsolaritza festa da, festak duen garrantzia komunidadean eta festa antolatzen degunean gozatzeko da, eta kutsakorra da, pozetik aibalin bagea. Bestetik, aulki deserosoan gaude askotan, dakizuen bezala euskera, kultura, eta aulki deserosoa benetan da deserosoa, eta benetan da mingarria, eta benetan da batzutan. Baina, azitzeko aprobetxatu behar, besteik ez du. Etxetik hasita, transmisio esaten degunean, etxea ustet ez dugula aipatzen, eta transmisio foko nagusia nik ustet etxea dela. Etxean ez dagoenean transmisioa, azten dira beste erakunde guztik martxan, azten geha. Eta etxean transmisioa eten danean, badakigu hortatzeko zer euskeran, horre daukan eragina, ez? Orduan, bertsolaritzan transmititzen da ganean, etxetik ere nola inbar dugun, pentsatzeko gai bada, oraindik igual gutxi heldu dioguna. Baina, hor dago. Eta hau metafora bezala, gainako egozetako. Eta onartuta askok ez dutela ikusten, eta ez dutela ikusiko. Eta batzutan mingarria da hoi, kosteitezegu, kasketak harrapatzitugu, nik lehenengua, ez? Nola ez dute ikusten honen garrantzia, nola ez dute balioik ematen, nola, baina hoia onartzea, ez? Norbeak ikusten badu, eta kolektibo batek ikusten badu, igual hori nahikoa da. Kolektibo batek argi balin badu beria dela eta zaindu ingo dula, naiz eta ez rekonozitua izan, aurrea. Eta bukatzeko gaurko hitzaldia zala eta bertsolari batei bota nion gaia aber ze pista ematen duen honek edo Jesus Mare irazu naukan onduan eta esan nion olako hitzaldia dakagu eta bertsolaritzan transmisioan zer da garrantzitsua. Eta bertsolarik bezala, botazun esaldi bat eta martxa intzun. Eta esan nun, koño, ni emeste denbora hau pentsatzen da, esaldi jo izan egokia igual bukatzeko, ez da? Eta esan zuen, iria inda, eta ondo inda. Eta martxa intzun.
Iratxe, Retolosa. Bueno, eskerrik asko, badago? Bai. Bueno, prestatzen duen bitartean eskerrak eman denbora kontuengatik, bai, minutuak aurreratzearren, eskerrak antolatzaileei eta bueno, eskerrak batez ere ona hurbildu zaretenei, gogo eta konpartitzearren eta eskerrik asko bertsolaritzaren inguruko ibilbidea eskaini digutenei, besteak beste literaturaren alor bat bada ere bertsolaritza eta askotan aipatu izan da eta azken garaian hedabideetan asko aipatu da bertsolaritza besteak beste, transmisioaren ikuspuntu hortan eredugarria dela eta bada eta ikasi beharko genukela denok bertsozaleek eta bertsolariek egindako bide horretatik. Nik literaturaz hitz egingo dut, literaturaren transmisioaz, baina aipatu bezala ahozko kultura eta ahozko literaturaz hitz eginda, eta nik batez ere hitz egingo dut literatur idatziaz. Eta badituelako ere esango nuke, transmisioaren ikuspegitik ezaugarri jakin batzuk. Eta gero kulturoitura eta erritualen ikuspegitik erabat ezberdina da. Ez da hain kolektiboa, eman dezagun sortzaileen lana, ez da hain kolektiboa ere eragileen elkarlana eta barrez. Orduan, baditu beste ezaugarri batzuk kontuan hartu behar direnak literaturaren transmisioari begira, eta literatura esango dut, baina literatura idatzia doa esaldi guztietan. Galdera zen nola bermatuko dugu euskal kultur sorkuntzaren transmisioa, eta galdera hortanik literatura aipatuko dut. Hor abia puntua izango ditut urrats bezala galdera batzuk, zer transmititu behar dugu euskal literaturan, nori transmititu behar diogu euskal literatura, nork transmititu behar du euskal literatura, eta nola eta non transmititu behar dugu euskal literatura. Pixkat galdera horiek hartuko ditut abia puntu bezala minutu hauetan. Eta gakoak, horiek erantzuteko gakoak nire ustez dira batetik testu literarioak bizirik egoteko, berrirakurketak beharrezko direla. Azkenean literaturaren transmisioa zerbait bada, literatur testuen berrirakurketa da. Hori da nire ikuspegia, bat da, badaude beste asko, baina hori da nirea. Eta bestetik, transmisio ekintzek, badituztela ere atzean, transmisio ekintza bakoitzak, hau ere, kultur jardunaldi hauek ere, badute atzean diskurtso, kulturoitura eta harreman eredu asko, ez? Eta horrien inguruan ere pentsatzeko beharraz, beharra ere atzean ikusten dut. Literaturen transmisioa hitz egiterakoan, badago sortzailea, badago hartzailea, eta gero edapenaren eremuan badaude bi jarduera oso garrantzitsu. Bata da bitartekaritza, eta bitartekaritza deitzen diogu testua eskuragarri jartzeari. Argitaletxeak, azokak, liburu dendak, liburutegiak eta bartabar. Hori literaturaren kasuan oso garrantzitsua da. Literatur testua ez bazaigu heltzen, urrengo urratsa, birsorkuntza deitzen dana, azkenean nolabait testuaren inguruko diskurtsoa sortzea, izan dadila gokitzapenak, hitzaldiak, erreportajeak, kritikak, nire gaurko hitzaldia eta bar, horiek ez dute zentzurik baldin eta testu literarioak ez badu bidea egin. Tontakeria dirudi hau, agian ez, baina gaur egun oso zaila da, eta hortaz hitz egingo dut, batzutan oso zaila da euskal literaturaren testu asko eskuragarri izatea. Zailtasun handi bat da gaur egun. Hori ondoren ere aipatuko dut. Lehenengo galderari, zer transmititu behar dugu euskal literaturan? Gehienetan, gaur egun zein da joera nagusia? Zer transmititzen dugu? Garaikidea dena? Literaturagileak izaten da nolabait irudi nagusiena, lehen ere aipatu da, Mirande ezagutzen dute eta ez da gutxi, eta egia da, ez da gutxi, baina askotan transmisioan geratzen gara izen abizenekin, eta hori ona da, baina gero urrengo urratsa geratzen zaigu, eta batez ere transmisioan dago argitalpen berriak transmititzea. Nere uste zeintzuk dira erronka gaur egun, testu literarioak eskuragarri izatea, zergatik badirelako eta ez dut esaten ja klasikoak 15. menditik 20. mendera arte. Diot, 80ko hamarkadako liburu asko ez daude eskuragarri. Edo liburutegi batean gordeak daude, edo ez dago lortzerik eta liburutegi batzuetan fondo gordeetan daude. Orduan, gaur egun adibidez bada, eta kasu honetan hau izan beharko luke ez, esan dute, erakunde publikoen erantzungizun bat ere, kasu honetan badago oinarrizko arazo bat euskal literaturaren kasuan, nahi dezu Ian Etxepare irakurri, 20. mende hasieran Ipar Euskal Herrian ikurri izan zen idazle bat,
Eta ez duzu hori lortzerik etxean irakurtzeko. Oso zaila da. Hori zailtasun handi bada eta erronka bat horri ere begiratu behar diogu. Bestetik, testu literarioen berri irakurketa. Beharrezkoa da ez bakarrik literaturgilez edo liburuen izenez hitz egitea, ez bada azkenean ere liburuek eta bertan sortzen duten liburuetan sortzen diren mundu imaginarioek eragin bat izan behar dute kultur imaginarioa sortzean, gizarte diskurtsuetan, gizarte dinamiketan eta bar. Nik uste dut gaur egun euskal literaturak duen zailtasun handiena hori da. Gure pertsonaia literarioak gutxitan erabiltzen ditugu esan dezagun, gure inguruko eredu estereotipikoak kontatzeko. Kijotea erabil dezaketen bezala edo beste asko, ez? Ez dira sartzen gure eguneroko dinamiketa sozialetan mundu literarioak sorte dituen hainbat baliabide oso baliagarriak diren gure munduaz hitz egiteko eta gutaz aritzeko. Eta horrekin batera beharra dago ere ibilbide historikoa eta dinamika soziokulturalak kontatzekoa. Oso gutxi egiten da ibilbide historikoaren berri kontatzea, logika literarioak eta kate historikoak oso gutxi dira horren transmisioa ere nire ikuspegitik falta da. Garaikideari begiratzen diogu, baina garaikide hortan ere ibilbideari gutxiago. Nori transmititu behar diogu euskal literatura? Eta nori transmititzen zaio zein da gaur egun joera nagusia? Batez ere, transmititzen zaio literatura zale jada badenari, eta hortarako badaude bideak, edabideak daude, hor lan handia egiten dutenak, eta literatura ekimenak daude ere hor lan egiten dutenak. Eta beste bide bada aurrei eta gaztei. Hezkuntza arautuak ere badu hor nolabait geroz eta gutxiago, baina bide bat. Baina zeintzuk dira erronkak? Nire ustez literatura zaleen komunitate horri nire ustez erronka bada ibilbide historiko literarioaren berri transmititzea, eta aurrei eta gaztei material didaktiko berritzaileak osatzea. Batez ere asko aldatu delako literaturak eskolan duen funtzioa. Lehen askoz denbora gehiago zuen, gaur egun geroz eta gutxiago du, eta literaturak eskolan lekua egiteko beharrezkoa delako material didaktikoak literatura ez hartzea euskaran gaian aipatuko den gai bat bezala, ezpada historian, gizartean, natur. Nire ustez, gaur egun beharko litzateke zehar lerrotasun bat nun euskal literatura erabil dezakegun hainbat gaitan eta ez euskara ikasgaian. Beti geratzen delako euskara ikastearen zerbitzura eta beste dinamika sozial batzuk hor galtzen dira. Ondoren, oso garrantzitsua izango litzateke literatura zale ez denari ere ez euskal literaturaren nolabait transmisioa egitea. Eta hortarako sartu beharko litzateke bestelako interesguneetan zehar lerro bilakatzea. Edabideetan, da askotan aipatu da, albistegietan, fikzioan, publizitatean, eztabaida saioetan zehar lerro bilakatzea, edo gizarte dinamiketan ere literatura sartzea. Gogoetagunetan, gune euskaltzaletan, gune feministetan, bide hori ere jorratzen ari da, adibidez emakume etxeetan hainbat ikastaro eginda daude, euskara elkartek ere ez irakurle taldeak sortzen dituzte, eta nire ustez bide horrek sortu du beste zaletasun batzuengatik gune batzuetara hurbildu direnek, nolabait orain literaturaren ere ezagutza bat eta zaletasun bat ere piztea. Eta azkenik ere, nire ustez, nori transmititu sortzaile direnei ere, ez literaturgile, baina euskal kultura arloan beste sortzaileei ere, nolabait horre ere nire ustez transmisioa sustatu behar da eta elkarlana, aipatu da moduan, disiplinartekotasuna sustatzeko eta elkarrenekin gure gunen transmisioa egiteko. Nork transmititu beharko luke? Gaur egun nork transmititzen du? Literatura erakundeek, ez lan handia egiten dute, Galtzagorrik, Euskal Idazleen elkarteak eta argitaletxeek ez, erakunde horiek nire ustez dute zama handiena eta zama gehiegi ez, kasu batzuetan, ondoren literaturagilek eta zaleek egiten dute lan hori ez, herri ekimenak, jalgi izan daiteke, ahotsenea, literaturiako poesia egunak, horiek egiten dute lan hori, edabideek ere, euskarazko edabideek, eta atzo ere horretaz aritu zen, baina administrazio erakunde publikoak batez ere kanpo transmisioan jartzen du indar eta baliabide handienak, ez da hori da Etxepare Institutua dugu horre, barne transmisioa askoz gutxiago lantzen da, eta kanpo transmisioa askoz gehiago. Alegia, ez euskaldunon artean gure kultura transmititzea ez bada itzulpenaren bitartez eta kanporatze ekimenen bitartez horren berri ematea. Eta hor badago desoreka handi bat nire ustez. Beraz, zeintzuk beharko luketen erronkak? Administrazioak barne transmisio hori sustatzea, hortarako testu literarioen gordailu eta argitalpenen egin beharko luke ekimen handi bat hori ere sustatzeko, klasikoak eta besteak.
hezkuntza arautuko irakasleentzako ere formaziorako baliabideak eta sareak eskaintzea beharrezkoa da, beraiek ez dutelako horretarako denborarik, eta hor hartzen dute ardura gugan, unibertsitateko kideon ardura litzateke hori egituratzea, eta gauza bera komunikazio esparruko profesionalentzat. Atzo ere Sole Aramendik aipatzen zuen kultur kazetaritza eta kazetaritza nolait profesio espezializatua gero eta zailagoa dela, eta iruditzen zait kasu hortan ere, unibertsitateko kideonez, azkenean denbora nolabait banatzearen kideon ardura dela ere hor sareak, hortarako sareak eta baliabide jartzea. Eta beste erronka bada, hezkuntza ez arautuko dinamizatzaileekin ere lan egitea beste hainbat esparrutara literaturarekiko interesa zabaltzeko. Eta hortarako azkenik non eta nola, transmisioaren joera nagusia gaur egun non eta nola esan bezala da edabideak eta hezkuntza arautua, eta nire ustez aldatu beharko litzateke ere ikuspuntu hori besteak beste literaturak geroz eta leku gutxiago duelako hezkuntzan, unibertsitatean ere ez, gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatean Euskal Literaturaren inguruko 4 gai baino ez daude gradu guztiak kontuan hartuta. Bai, esan nahi dut, beraz, ez digu ere hezkuntzak hori bermatuko naiz eta askotan ikuspegia den hezkuntza. Beraz, beste leku askotan gertatu den bezala, transmisioaren non eta nola beste gune batzuk bilatu behar ditugu baditugunak, eta gainera seguraski arrakasta gehiago izango dutenak. Batetik liburutegiak eta kulturretxeak barne transmisiorako oso gune garrantzitsuak dira, eta horra aipatu nahiko nuke Markina Xemein herrian, herri bibliotekak egiten duen lana, eredugarria da, ikaragarria da, hor Igor Edioeta liburuzainarekin egin genuen elkarrizketa bat, eta kontatu zigun bertako ekamena, eta ikaragarri argigarria da bi norabidetan. Batetik liburuen eskuragarritasunari begira, malgutasuna dute denboran. Ez dute eperik, ez badu beste norbaitek eskatzen, malgutasuna ematen dute denboran, beraz, oporretara baldin badanduan norbait, liburuak uzten dizkiete. Hori, batetik garrantzitsua da, esan dezagun liburuzainaren eta liburuzalearen arteko harremanean. Eta bestetik, askoz interesgarriagoa dena da, herriko norbaitek bere liburuak maileguan utzi nahi baditu, herri bibliotekari esaten dio, beraiek hori badute digitalizatua, eta beraz, norbaitek, nik nire etxeko liburuak beste herriko norbaiti uzten dizkiot. Beraz, ditugun liburuak sarean, eskuragarritasunean irabazten dugu guztiok, eta gainera badago ere kolektibutasunaren hor ikuspegi oso interesgarria. Eta sekulako lana alde hortatik. Eta bestetik, hori bitartekaritzari begira, birsorkuntzari begira, egiten ari diren lana da, lan egiten dute bertako eskolekin, bertako zarretxekoekin lan egiten dute, gaztetxekoekin, aurren eskolarekin dabar. Eta badituzte, irakurle taldeak gune guzti horietan, liburutegikoekin harremanetan daudenak, ikaragarria da. Nik ezagutu nuenean, iruditu zitzaidan oso eredu ona, noski, borondate asko behar duena, hor langileek borondate asko dutelako, baina lortu dute benetan literaturazale eta komunitate asko sortzea, denek herri bibliotekarekin harremana izatea, bakoitzak zarretxean badago irakurle taldea, baina gero liburuzaina doanez, irakurle taldeotara badago harremana herri bibliotekarekin, eta gauza bera, liburuzaina doa eskolara, irakurle talde batera, 4 urteko aurrekin eta 18 urteko aurretar arteko irakurle taldeetan, ez? Orduan, hor sortu da herri mailako ekimen bat. Eta, beraz, nolabait, Markina Xemengo ekimen horrek biltzen du nolabait esandakoa, ez? Eskuragarritasuna liburuen artean, eta gero bilakatzea ere hainbat guneren arteko harremana, eta beraz, agian ibiltzen zera gaztetxean, eta zure hor sustatzen ez du literatura zaletasuna, baina bazabiltza zarretxean, eta hor sustatzen ez du literatura zaletasuna, baina denen arteko sare bat eraikiz. Eta azkenik sare sozialak, zergatik gizarte sareak osatzeaz gain, sare digitalak osatzea gaur egun oso garrantzitsua delako, eta hor ere, astindu bat eman bartzaio horri, literaturaren ikuspegitik zer egin daitekeen. Badaude horre egitasmoak, butrailer lehiaketak egin ditu Galtzagorrik eta Kalabazan elkarteak, Booktuber egitasmoa ere abian dago, Galtzagorrik badu asmoa Booktuber egitasmoa abian jartzeko, baina hori bada ere gazte literaturaren ikuspegitik
pentsatu beharko genuke ere beste ikuspuntu batzuetatik literaturak sare digitalian gaur egun ez, euskal literaturak zer bide egin beharko lukeen transmisioa bermatzeko. Eta azken ondoriok bezala nire ustez zehar lerroak garatzea dela euskal literaturaren kasuan funtseskoa. Zehar lerroak hezkuntza araututik at edatu behar da literatura eta beraz kendu behar dugu hezkuntzarengan dugun konfiantza batzutan itxu hori, bestetik disiplinartekotasuna sustatzea beharrezkoa da, beste disiplina artistiko batzuekin lan egin behar delako elkarrekin aritzeko eta elkarrekin komunitatea osatzeko, eta azkenik edabideetan ere komunikazio bide berriak arakatu behar ditugu, bai kultura digitalaren ikuspegitik eta baita edabide tradizionaletan beste ariketa batzuk ere egiteko, ea guztion artean bidean ere urratsak egiten ditugu. Eta eskerrik asko motzean. Lore. Eta horregatik hasi naizea behiratzen nahi da bitartean. Baina, egia esan, niri errezena tokatu zait. Hezkuntza egun guztia da. Sasoi batean eskola zen guretzat hezkuntza. Egun dana da. Eta orduan, helduen hezkuntza, bertsolaritza, literatura, artea, ikastetxea hezkuntza formala, ez dakitzen dena. Orduan, zer da egin behar duguna? Egiten ari garen hori egiten jarraitu. Izaten jarraitu, sortzen jarraitu, geureganatzen jarraitu, transmititzen jarraitu, eta hori da. Orduan, zer da nik egin dutena? Nire bizitzaren printza batzuk sartu hor, nire transmisioa nolakoa izan dan. Eta hor, sasoi batean lehenik, etxetik, familiatik jasotze genuen, eta berbazko transmisioa zen, ahozko transmisioa zen. Eta orduan, eskola bizitza izaten zen, lehenengo hori etxean jasotzen zena jaso, gero eskolara joan, ez urte asko, bizitzarako eta lanerako beharrezkoa zeratzeko, ez dago dokumentazioan ez duzute topatuko, paper bila ikusten zaituztet. Orduan, hori lanerako behartzena, gero lana zen egunaren parte handia hartzen zuena, eta gero denbora libre bat behartzen, lana gainera nahikoa fisikoa izaten zen, beraz, hortaz deskansua hartzeko, eta gero zetorren jubilazioa, eta jubilazioa eriotzaren zai, salbu emakumezkoak, horiek lana egiten zutela, goizetik gabera, eta zegoen jubilazioik, etzegoen soldataik, eta etzegoen ezer, baina horrek libratzen zituen, besteak beste, jubilazioko depresioaz ere, baina bueno. Karo, ni eskolatu nintzen garaiko eredu alternatiboan. Nik ikusten ditun nire lagunak Orgoiko gurutzedun eta frankodun eskola horretan, eta horrazpian agertzen den Espainiako mapa horretan zeratzen ikasten ez da. Nik Euskal Herriko mapa hori ikasi nun dagoeneko 73an, historia urrian beraz. Eta, nire semiek antzera ikasi duten bezala, antzera diot, baita ere, ikasi izan dute azpiko mapa hori autonomia erkidegoa, eta Euskadi, eta Euskal Herria, eta Euskal Autonomia erkidegoa, eta ez dakiz zer, eta naste batzuk, terriblezko nasteak. Nik ikasi nuen idazten irakurtzen Martin Txilibitukin, ikasi nuen munduari buruz Xabier Txokin eta Sabin Euskaldunarekin, idazten ikasi nuen txotxekin, matematika ikasi nuen potxokekin arkatz gorri urdin marabilosuak gure herrira ekartzen zituzten liburu denda batera ziren existitzen guretzako bakarrik ekartzen zituzten. Gorri urdinak, potxokak iteko batekuak, amarrekuak, eunekuak, hori etzen orduan horrela ikasten tagu diferente ginen, euskalduna ginen, eta gainera zera apustu, zera hortan, horbian nago, argazki horretan nago, ez dizut esango zein nahi zen.
Egun familia eredu aldatu egin da. Familia zabaletik, gurera pasatzen familia murritzera, baina orain jagera denetik. Anitzak esaten diote. Gizarteratzea etxean baino haurtzaindegian hasten gera. Eta eskola luzatu eginda hasteko. Eta hor, entziklopedia ikasi, edukiak ikasi baino, norrizaten ikasi behar dugu. Eta gainera eskolaz kanpoan ere osatu egiten da ikastetxeak hainbeste duenez irakasteko, ez dio demoraik ematen eta osatu egiten da, eta gainera, hortaz gainera, aisialdian ere gainera zaletasunak eduki behar ditugunez osatzen joaten gera. Eta gero unibertsitatera joaten gera eta masterrak egiten ditugu, eta ikarketak, eta nazioarterako trukeak, eta Erasmusak, eta gero Bolondres lanetan jarduten gera, eta gero zentruetan praktikatan, eta noizpatxe igual lanian hasten gera, eta lanian gainera ez da lehen bezala lanian hasten zinela eta amaitzen zenula horrez, etengabian jarraitu behar duzu ikasten, eta hor hezkuntza. Horretan guztietan guk ere sortu egin behar dugu, horietako bakoitzean sortu, transmititu eta zeratu behar dugu. Bueno, eta abar. Hainbeste idatzi dut ez detela ikusten zera, ez? Horrazpian zer dagoen. Aisialdian ere landu behar dugu gure gorputza, gure zaletasuna, gure hazkuntza personala, ez? Eta jubilazioa etortzeko desiatzen egoten gea, ez delako eriotzaren atareia, ez? Orduan hasten gera benetan, izan nahi dugun hori izateko denbora hartzen. Bueno, ez da gutxi beraz, jubilaziorako ere sortu behar dugu, transmititu behar dugu, eta zer. Bale, bi hitzetan esateko neurriak, ze neurriak arloz arlo hartu behar ditugu, planifikatu behar ditugu, sistematizatu behar ditugu, alegia sarean egin behar dugu lan, eta isiarak esaten zuen bezala, elkarlanean jarri behar dugu. Kontzientzia izan behar dugu, kontzientziarik gabe ez dago deus ere. Hau da, gu nor geran jakin behar dugu, guk nor izan nahi dugu eta behar dugu. Eta beraz, intentzioa behar dugu, izate horretan intentzioa izaten jarraitu behar dugu, buru jabe behar dugu izan. Eta buru jabe behar dugu izan, buru jabe izatea finean da jakitean nor garen, zer garen, nondi gatozen eta noragoa zen. Beste batzuk esango digute, utziko digute edo ez, baina hortik abiatu behar dugu. Eta gure buruaren jabe, gure erabakien jabe maila orokorrean, sustantiboan izateaz gainera edo garenaren zai egon gabe bizi behar dugu eta buru jabetza esparruak behar ditugu, hau bezalakoa, ezta? Elkarren osagarri, etengabean jarraituaz. Bai, gure etxean orduan euskara sortzen zen guztia, guzti erosten genuen lingua basko non primitie gero, ez dakizer, sortzen zen guztia gure aitak. Nik crowdfundinga itzen dut, semeak ere bai, gure aitak dana erosten zuen, nik ja ezin du dena erosi, baina goatzen dut 15 egun urgainen novela poliziakoa, niretzako, hau oso edizio berria da, baina ora marabillosoa zen. Eta lankideak argitaratutako euskaldunak eta espainola pentsarazten dut, azera eta hortik da, literaturak askorako ematen du zerak. Dantzan ere, atxun itzan, hor ninao, ez dizut esango nor naizen, baina ninao dantzan. Eta jaso genuen, aurrekoen gandik, jaso genuen, Gipuzkoako dantzetan gabiltza hor makil dantza. Eta, bai, baina gu hasi ginen orduan, bale, folkloreaz gainera, ze transmisioa da aurrekoen gandik jasotzen duguna, bai, gure egiten duguna, eta gure hori zer transmititzen dugun. Guk hori makildantza hori jaso genuen, baina bale, hasi ginen, bale, eta Euskal Herriko dantzak eta zera, eta sortu ere egin behar dugu, eta gure taldean gaztetxoak zirenak, eta guk irakatsi genien horiek, ostean, gero, hor ditugun, nola izena du zera honek, kukaikoek, bai zein da, Oskara zera lanean, dabiltza, hortik,
Hortik zera dira, beraz, hauek ere jaso dute, haien ganatu dute, eta sortu dute, alegia, haiena egin eta berria ze, antzematen zaizkie beste horietan. Eta, bueno, hori, zera, nik Santelmon ikusita daukat marrazki hau, horra agertzen den pertzorren azpiko tapete horretan, Santelmo museoan ikusi nuen, baina nik eskutsua bekin jositakua da, eta gure etxian dagoena da, eta nire samia gaztiena, bueno, oire artista denez, horrekin ez dakizte litografiak eta egiten dituen, eta gure amona, birramonan basarre jan bazegoen, besteko zera hori, baina gure amonak hori, gerra bizitu izan zuen eta inkisizioa tarteko birramonak bizitutakoa eta eskutatu zizkigun horrelako gauzak, eta senda belarrak, eta birramona zeukan, baina nik orain ukenduak egiten ditut, berreskuratu egin ditut, naiz eta beragandik transmisio egonez, lortu izan dut transmisio hori. Eta etxean daukat, nik eguzkilore hori etxean daukatena da, eta beste eguzkilore hori da hilobak tatuatu duena, oindala hilabete pare bat. Orduan, igual adierazpen bat ere badu, zeratzeko, etxean, nereak etxean ez du eguzkilorerik jarriko, hori frikien kontua da, baina tatuatua dara ma. Eta kiskita-miskita kaskamelonekin egin genituen gureak. Eta, karo, nire seme gizajoak asko aldatzeko aukera iketzuten izan, ze haiek txirrimirri eta txiribiton edukizuten, baina ni irrien klubeko laguna naiz. Esaten zuten 11 urte artekoak zirela, esan egin, ni batzu gehiago ditut, baina izan naiteke, bale, pultsera bializiaten ez zaiz sartzen. Piraten, minutu bat, bai. Piraten zapila ere, bai, ezagunen semialabe oparitzen diet, eta aldizkaria jasotzen ditut etxian, eta, banatzen ibiltzen naiz tabernetan, lagunei, eta hori, baina, hor ere, badago, transmisioa, badago sorkuntza, badago gure egitea, eta badago sare lan bat. Karo, telebista, gure etxera etorritzen telebista, eta guk ikusten genuen txuri beltzean, Kapitantan, Valentina, ez dakiz zer de la Sardina, el tío Aquiles, eta ez dakiz zer, ez? Eta gero ja marabillosoa Bonanza Submarino. Baina semeek dragoi bola, kamehameak eta egiten ikasi genuen marabillosoa, ze gainera, etzegoen erderaz. Eta hor bai sentitzen zirela horrekin, eta zera ninja dortoken itzjolasak, marabillosuak. Egon telebistaz gainera baditugu pantailak. Pantaila ugarietan ibili behar dugu. Eta pantaila ugarietarako sortu behar dugu. Eta pantaila ugarietatik jaso behar dugu. Ze gu genuen pantaila horretan, euskaraz lehenbiziko ikusi zuena, eta gure ama txitxareiten jartzen zena zenbeltza euskaraz ikusten zuenian, nola zen, Vacaciones en el mar serie harretan. Ez zuen sinisten, eta amonak esaten zion, kotxi, esaten zion, ez izan txorua, telebizioa da, gezurra da, ez? Amonak bazekien zerbait, baina Goenkalek urteak iraunditu, eta etxekoak ere baditu txoministetan. Sortzen gurpil horrek gainera ikusten dugu, ez dugula zailegon behar besteek edo ustezko gure eskumen zera hoietan egiten dutenek, egin behar duguna da ibiltzen jarraitu, sortzen jarraitu, lagunduta aldela, ze terrenua malkarra da, beraz, oinetako honekin aldela hobe, makuluekin aldela hobe, baina ezin gelditu, ze bizirik irautea finean da, oinez jarraitzea, eginez jarraitzea, sortzen jarraitzea, transmititzen jarraitzea. Izan ere, gelditzen baldin bagera, bizitza den zinta horretan gelditzen baldin bagera itzelezko muturreku hartzen dugu. Hankaz gora joaten gera eta kitxo akabo desagertu gera izateari uzten diogu. Beraz, ezin da, hori ezin da. Eta zer da beraz giltzarrea? Gun horri izatea, euskaldun izan nahi izatea, euskaraz bizi nahi izatea. Eta ni euskaraz bizi nahi dut, eta euskal bizi nahi dut. Zeuek ere, horta maldin bazadete, egin dezakegu bidai elkarrekin.
Ismael Manterola. Bai. Bueno, nik ez dut irudilik ekarri, naiz eta arteari buruz hitz egingo deten, kontra itatik. Izango naiz, segurazki, goiz honetan hizkuntzarekin lana iten ez deten bakarrenetako bat. Beraz, euskal kulturaren barruan arteak berezitasuna dauka, eta itxuraz hitzik ez duelako erabiltzen. Beraz, arazo txiki bat egoten da beti, artea euskal kultura moduan identifikatzeko. Orduan, nik uste dut horrek ere pixkat baldintzatzen dula artearen transmisioa eta arteak izan duen transmisioa eta baita ere komunikazioa, naiz eta gaurko gaia ez izan. Egia da, esan detela itxuraz, arteak ez daukala zer ikusirik hizkuntzarekin, ze dudigabe Euskal Herrian bizigea eta hizkuntza batzuek hitz egiten ditxeu, eta artea ere, artea egiteko momentuan, artea lantzeko momentuan, hizkuntza batzuetan egiten da. Eta artearen munduan, euskeraz gutxi egiten da. Produkzio saria, ez dakit, oso eguneko gutxitan egiten da euskeraz. Produkzio sarearen barruan hezkuntzan zerbait gehiago, unibertsitate hezkuntzan batez, bestela arte hezkuntzan euskerak ez du ia existitzen. Plazaretzerako momentuan ere gutxi egiten da euskeraz, museuak, arte zentruak, galeriak, horrelako tokitan euskera itxuraz esan nahi dut, pixkat ematen duten itxura, elebidunak dira kartelak, katalogoak askotan ez beti, baina gutxi gora bera arte munduan daun sindromea da ETB-en sindromea, ez da? Kanpora euskeraz hitz egiten dela ematen du, baina gero barruan dakizuen bezala kamarak, hori dana, erdalduna da euskeraz, artearen munduan ere horrelako zerbait gertatzen da. Horregatik ikusterakoan zerbait gehiago baldin bada, presentzia handio baldin badaka euskerak, gero atzetik ez da horrela. Hala ere, nik esango nuke artearen transmisioa, euskal artearen transmisioa egon dela, 20. mendean ziar euskal artea transmititu izan da, eta alde horretatik optimista xamarra naiz, 21. mendera iritsi da transmisio hori, baina nire kezka handienetako bat da ia 21. mendean jarraituko duen transmisio horrek. Eta guri egin zaigun galdera da nola ziurtatu behar duen transmisio hori, neurri zehatzak, formula magikoak, horrelako gauzak, nik dudigabe ez daukat, baina nik usten dut artearen munduan behintzat existitzen du era difuso batean, era ez oso zehatz batean izena duna arte komunidadea. Euskal arte komunidade bat dago. Naiz eta euskalduna ez izan, neurri handi batean, esan nahi dut euskeraz ez du hitz egiten, baina badago euskal arte komunidade bat. Txikia da, eta hori da arrisku handienetako bat, tamainak badu bere garrantzia, ze Espainia eta Frantziaren artearen sistema orokor horren barruan galdu daiteke, galduta dago adibidez iparraldian oso ondo ulertzen da hori, ez dago arte sistemarik iparraldian euskal herrian eta Frantziako sistemaren barruan desagertuta dago edo disolbatuta dago edo integratuta dago, esango nuke, eta hegoaldian ere horren arriskua edukiko nuke 21. mendean edo horren arriskua daola iruditzezat 21. mendean. Zen neurri zehatz hartu beharko genituzke horrelako komunidade hori mantentzeko edo euskal artearen komunidadea mantentzeko, dudigabe neurri handi bat da erakunde publikoen babesa. Ze ematen du gaur egun dana gukin behar deula eta administrazioaren
papera edo administrazioak ez dula ezer egin behar, dana gure esku dago, gure gain dago euskera mantentzia, administrazioak ez du ezer egin behar, eta nire ustez erakunde publikoan erresponsabilidade handia daka, erakunde publikoek erresponsabilidade handia dake, bermatzeko edo mantentzeko komunidade hori. Beste zerbait, nire ustez neurri zehatz bat Euskal Artearen komunidade hori mantentzeko da ikerketa. Ikerketan hutsune izugarria daude artearen alorrean, baina baita ere beste alorretan iruditzezat. Eta batez ikerketa ez dalako euskeraz egiten. Gauza asko egiten dira euskeraz, agian hezkuntzara ere iritsi da, unibertsitate hezkuntzara, esan nahi dut, iritsi da, baina ikerketara ez da iritsi oraindik euskera, ez da? Orduan, hutsune horiek bete egin beharko lirateke eta gaina askar, ze horrek eragina dauka beste sareko beste urratz guztietan, esan nahi dut, azkenean arte produkzioa, arte plazaratzea eta arte konsumitzea edo ikustea edo ikerketari gabe, euskal ikerketari gabe edo euskeraz egiten den ikerketari gabe ez da ziurtatzen. Horregatik museotan, galerietan eta ikerketak egiten baldin badia errazago izango da euskeraz hartzea toki horietan. Adibidez, oso erraza da ulertuko duzu katalogoak. Katalogo gutxi argitaratzen dira, arte katalogo gutxi argitaratzen dira euskeraz, eta argitaratzen dian euna agian itzulita daude. Hau da, ez daude euskeraz produzituta. Beraz, hori da ikerketaren arazo bat, akats bat, edo, momentu honetan behintzat konpondu gabe dakaun zerbait. Eta beste zerbait proposatuko nukeen beste neurri bat izango litzateke, beste herrialde txikien ereduak begiratzia, edo ikertzia, aztertzia, edo gutxienez, begira jartzia ia Irlandan zeiten dan, ia Portugalek nola funtzionatzen duen, arte sistemak han nola funtzionatzen duen, zedia herrialde txiki batzue, gure agian gu baino zauzea ondillo, baino ez gehiegi, eta gaina nazioarteko esparru horretan txikiak dianak. Orduan, nire ustez hori izan beharko litzateke bide bat edo egin beharko genukeen zerbait. Alde batetik, pixkat esatik adibidez, Portugal zeatik aitatzen duten, Portugal potentzia artistikoa handi xamarra izaten da, nazioarteko feritan, eta ez dakit zeatik. Eta orduan ikertu beharko genuke zeatik Portugalen gauzak modu batea edo bestea ondo edo erdi ondo egiten dian, eta guk zeatik ez. Horrekin, pixkat neurrien proposamen horiekin bukatuko nuke, eta da, azkena nahiko nuke zuekin konpartitu kezka bat, eta da, ez horren beste ze transmititu da, ze komentatu dizuedan bezala, nik usten da, eta euskal artea transmititu da, 20. mendian, 21. mendera arte iritsi da, baina ze transmititu dan, da nire kezka nagusienetako bat momentu honetan. Buelta desente ematen nahi naiz, zer ez dan transmititu galdatuko nuke. Ze gauz asko ez dia transmititu. Eta ze ez dan transmititu hori gustatuko litzaideak nahi transmititzia. Eta hor ere buelta bat ematen deu, eta hor problema baldin badao transmisioarekin, guain beste problema bat sartuko deu, ze ez dan transmititu. Adibidez, zeatik ez genuke aipatuko momentu honetan euskal emakume artista bat. Hori ez da transmititu. Zeatik ez genukeen aipatuko artista, eskultore edo pintore ez dan pertsona bat, eta beste gauza batzuek egin ditxunak. Adibidez, horrelako gauzak ere nik usten dut nire momentu honetan behintzat niretzat kezka iturri dira. Eta gero, azkenengo kezka, eta agian, kezkaz betetako 10 minutu egingo ditut, 10 minutu edo gutxi egingo ditut, eta nire problema handienetako bat momentu honetan da nola transmititu kulturaren gaineko interesa, ez artearen gaineko interesa bakarrik, artea da kultur produkto bat, eta orduan, pentsatzen dut gaur egun gaztien artean, eta hori da nire kezka handienetako bat, nik gaztiekin lan egiten dut, gutxi gora bera, unibertsitatean, eta da, nola transmititu gazte horiei kulturen aurreko interesa. Nik uste ez da hola bat ere interesik, eta, hemen daon mediari begiratu bestik ez dago,
eta pentsatzen dut gure arazoa handi badala, zeatik ez dan interesgarria momentu honetan kultura gaztientzat, eta zer egin dezakegun horri buelta emateko, ezta? Eta ez dakit oso ondo, eta ez dakit nola iten dan. Eta orduan, nik gabezi horrekin bukatu nahiko nuke, edo onartze horrekin bukatu nahiko nuke nire zenbat minutu izan dira. Bale, 9 minutu. Eskerrik asko. EASeko eneritz. Bueno, egun ondan hori, ni antzerkilari moduen arraro itzen date mikrofonuen aurrien berbaitea, eta irudiek ez dute sekarri, ze, enago ditute irudietara, eta uste dut gure asuntoa dela gehiago arpeire begiratute berbaitea, ez antzerkilari joan lana edo aktoreon lana. Bueno, nik ulertu neban apurbete hemen bota behar nebala, EASeren izenean bebai nator, baina, EASen nahiko barri naz, eta EASe bera be oso barri da. Nik hemen entzuten dut zenean, antzerkizale elkartekoak eta literatura eta hezkuntza eta guzti horiek dekoien bagajea eta struktura handi horiek, eta, ikaratu iten naiz apur bat, eta ikusten naiz olako inorri txiki baten moduen, asko dekogu ikasteko. Baina, ulertu neban apurbet, naizala nire esperientzia edo nik zelan jaso dodan Euskal Antzerkiaren transmisioa zelan jaso dodan, eta apurbat nola ikusten dodan transmisio hori gero bermatute dauen edo ez, edo orduan apurbet ikuspuntu pertsonal batekin edo hasiko naz, espadotxue ardure bintzet. Eta, bitu, ni konturatu naiz, orain dela urtebete edo, ni pentsaten eman Euskal Antzerkiarekiko nire lehenengoko harreman azala bat, eta orain dela urtebete edo liburu bat irakurritzen, konturatu nintzen, ostras, lehenagoko harreman bat baneukola, ez? Egon nintzen irakurtzen liburu bet, non aipatzen ziren iparraldeko antzerki molde zaharrak eta hori dena, eta tobera, eta ez dakizer, eta galarrotzak, eta eta irakurtzen neban, eta esaten joli, hori iparralden bakarrik egingo da zen, hemen ez dut horretaz piperri behentzun, eta zi gauza birezia, eta ez dakizer, eta batean konturatu nintzen, nola nire amak, txikian nintzenean ezagostan, aitite, amomagaz eskondu zanean, nire amoma alargun ezan, eta eskondu zanean, eneritz ez dakizu, etortzen ziren, gauez, ordu txikizetan, herriko gizonak, aititeri kantaten, ez euselako ados, alargun batekin eskontzea. Deitzen zuen koplak, eta sarata, eta ez dakizer, eta nire familiko danak horregaz lotxatu iten ziren, eta liburu irakurten hauela konturatu nintzen, ostras, hori izan, hori galarrotzan ere aititeri ondotzean. Osake, Gernika ondoan behiten zan. Eta horreri buruz gehiago ez dut inoiz entzun, ez Gerniken, ez inguruen, ez ezer. Osake, pasan urtean konturatu nintzen ni horretaz, itxiar, Eta orduan, bitu, nire gurasoentzako nire amantzako hori izan lotxatzeko gauza bat, eta niretzako bapatean esan neban, ostras, hemen ikertu inbardo ze kristozen galarrotzen kontu hau eta roi hori. Hori aipatzeko anekdota bezala edo, Euskal Antzerkiarekin kontaktua gero, institutuko garaian eta horrela pizka bat izan zen, ikuskizunen bitartez. Ze Euskaraz antzerkia bintzat Gernikan, eneban inondik inora posible ikusten, beti ukidote jakin minori edo inkietude hori, eta ezin eban euskaraz egin. Ikuskizunen bitartez, gogoratzen dute maskaradaren kontrabajua adibidez, oso urbileko edo sentidu neuela, holako antzerki bat egin nahi neuena, tipo bat sartzen edo zein lekutan, eta bere kontrabajoak hemen gure gauza kontatzen, eta auta bestea, oso zuzena, eta ni identifikatzen nintzen horrekin. Eta gero baitaren maskaradaren Gernika ikusi neban Gernikako bonbaketaren urte hurrenean, eta oso interesgarri iruditu jatan, oso, ez? Eta ikusi neban urrere, gazteleraz egiten El sueño de una noche de verano, eta espazio aldetik, eta gorputz aldetik, eta ere jakin mina sortu hostan.
institutua bukatu neuenean nahi neban antzerkian sakondu, eta albazan euskara zeitea, eta hor, ja, esan posible euskara ze antzerkia jasotzea, nik behintzat nire inguruan eneban hori ikusten, ez? Posibilitate bakarra zen edo gazteleraz jasotzea, edo bestela, bueno, edo beste hizkuntza batzuetan kanpora joan da, edo dena delakoa. Eta, bueno, Basauriko antzerki eskolan hasi nintzen ikasten pixka bat, eta naiz eta nire klasean bazegoen euskaldun jentea, inoiz ez gendun, euskeraz ez improvisatzen, ez testurik euskeraz egiten, ez eserrez, osea, zen eserrez. Eta hori nik uste dut beti izan dela, behintzat Bizkaizen, nik ez dakik Gipuzkoan igual ezberdine da, orain jarraitzen du berdin, nahiz eta talde baten 10 aktoretik 8 euskaldunek izan, da nik hori ikusi dut, behin baino gehiagotan, improvisaketa horiek gazteraz egiten dire, mundu guztia petxaten dago, eske nik ez dakit improvisatzen, eske nik ez dut, eske, improvisaketa gazteleraz, improvisaketa edo sortzea edo dena alakoa. Eta, bueno, hori, gero eskola bukatuta gero, maskaraderekin egin nuen topo berriz ere, eta, bueno, hor, ja joan nintzen pizka bat, euskal antzerkiarekin pizka bat harreman sakonagoa edukiten, hori, ez, beraiek zuten pizka bat bagaje hori, herri antzerkiaren bagaje hori, baita be, testu potenteekin lan egiteko joera hori, testu onak nire ustez, eta guzti hori. Eta justo urte horretan izan zen lehenengo aldia egin zutena berzio bikoitz, lehenengo aldiz maskarrak berzio bikoitza egin zuena gazteleraz eta euskeraz, eta beraientzako izan zen kriston eztabaida gai, ez? Uste dut, karre hor dagoela justo. Batzuk zeuden alde, beste batzuk ez, orduratu euskara hutsean zen, gero alusinante iruditzen jata, gero bertso bikoitzak denbora guztian egon dira hor, eta orain hasi gara berriro bueltatzen, euskara hutsean sortzen, eta hori guztia. Bueno, bla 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 kontuak, baina alusinantea da baita ere, zelan gero maskararekin egon, eta ez dakiz zer, eta nire nahia beti izan da, zelan sortu antzerki bat, eta uste dut, aktoretik sortzen dela, aktoreotik sortzen den antzerki bat. Zen nik bizi izan dut orain arte behintzat edo luzaroan, eta oraindik ere nik uste dut hori dela modelo estandarra edo ez dakiz zer, agintzen dutela gehien bat gidoilariek eta zuzendariek. Eta orduan aktoreak gara pizka bat, ez dut esango panpinak, baina ez dakit, ez, beste batzuk idazten dituzte testuak, zuk ikasten dituzu bli bla bla bla, eskerra, eskuma, tal, da bale, zuk interpretatzen duzu hori, eta behar duzu, azentuazio hau eta bestea. Baina, niretzako oso ezberdina da, aktore batek bere improvisazioaren bitartez, edo bere jakintzaren bitartez, edo bere artearen asunto horretatik jasotzen bada eta hortik egiten bada ikuskizuna. Aktoreari eskatzen zaiona askoz gehiago da. Esan behar du aktore hobea, eki behar ditu gaitasun gehiago, eta hizkuntza aldetik eskatzen dena hor, da askoz ere potenteagoa, ez? Eta bueno, hori izan pizka bat nire kezka edo nola egin antzerki bat aktoretik edo sortzen dana non guk askatasuna daukagun sortzeko, bestela interesgarria da testo buruz ikastea, baina, en fin, hori nire ustez ez da nire lana. Eta orduan, inkietudu horrekin eta eskatu nuen beka bat, eta joan nintzen Londresera eta ez dakizar. Eta alusinantea dena da, nola, Londresen nagoela euskaraz lantzen nituen testuak, ezke hori izan alusinantea. Nola beraiek zeukaten interes bat, gorputza eta hizkuntzaren arteko lotura horretan, eta orduan bakoitzak egiten zuen bere hizkuntzan hitz egiten zeuen, eta kontzeptu bat botatzen zuten, adibidez irakasleek hori zen, arlo bat adibidez lantzen genduna, botatzen zuten kontzeptu bat eta bakoitzak esaten zuen bere hizkuntzan. Eta horrek sortzen zuen gorputza, mugimendua eta ekintza, ezberdina zen. Japoniar batek sortzen zuena, edo nik sortzen nuena, edo espainol batek sortzen zuena, eta italiarrek asko handiagoa denbora guztian eta esageratuagoa, eta ez dakiz zer, eta gu asko txikiagoak, eta japoniarrak horrela impulsoka, eta zan inkreiblea, ez? Eta zen dena beltza, eta beltza batak, eta negro besteak, eta orduan betzaten eban, orduan itzulpenaren kontua orduan ez dakit nik, ez dakit itzuli leiken, edo montaje bi ezberdin izan behar diren, edo posible den, edo zer gertatzen da hemen, ez? Alde batetik hori, hizkuntza bakoitzak ematen zeuen forma. Eta, gero kontratu nintzen baita erean, aktoreak pizka bat boterea hartzeko edo pizka bat bere lanaren jabe egiteko edo izateko sorkuntzaren parte garrantzitsu improvisatzaile izan behar dela. Deskubritu nuenan.
Eta, bueltatu nintzenean, nahi nuen pizka bat hori jorratu eta pizka bat hortan ikertu eta ez dakiz zer, eta nuen oso posible ikusten, enuen posible ikusten, zaila egiten zitzaidan, eta enuen jenderik topatzen horretan zabilenik, zegoen jendea inketu horrekin, baina igual gaztelera zebilena, edo euskaldunak zebiltzan beste rollo batetan, eta enuen aurkitzen gauza biak nola ustartu, hizkuntza eta antzerkia gauza biak. Antzerki mota ezberdinak edo ikerketa bat hor, eta beste alde batetik euskera lantzea. Eta hori, gitzinaka, joan naiz nire bidea egiten, eta orain ematen du, nola dagoela apur bat euskal antzerkian boom bat, edo, ez dut esango booms ematen du hemen, la bomba dela, baina ez, dela pizka bat zabaltzen ari garela espektroa, eta badaudela naturalismo horretatik aparte beste gauza batzuk, antzerki formari dagokionez, eta euskara mailan ere hor inkietude ezberdinak, euskalkiak, hizkuntza eredu, eta hori guztia, ez? Eta orduan posik nago, eta minutu bat. Minutu bat, a ber, ja, fastidiatu nahizu, ja. A ber, horretaz aparte, EASeren kontu horrekin, guk dena daukagu egiteko nik uste dut. Osea, daukagu dena egiteko, 5 urte dauzkoz EASek, oraintxe sortu berri da antzerti, ez dakigu horrekin ze gertatuko dan, horrekin zemaitza izango duen edo ze eragin euskal antzerkian, guk daukagu kriston arazo, niretzako guk daukagun arazo garrantzitsuna da saretzearena. Guk ez daukagu ideiarik ere, ark zer egiten duen, besteak zer egiten duen, ez gara elkartzen askorik, eta ez daukagu bata bestearen berri. Eta nik uste dut oraindik falta dela, eta garrantzitsua ez dakit nork esan duen, hor uste dut izan dela bera, edo kontzientzia falta bat. Bagaude bakotxa sobrebibitzen, ez daukagu ezer, ez daukagu egitura bat, ez daukagu plan bat ezerena, gauza adabaki utxe, jartzen dute hemen diru bat ekoizteko sormen bat, eta horrekin ematen du egin dela dena, eta dana dago egiteko hezkuntzan ez da sartu antzerkia, talde amaterrak hor daude egin nahian. Niretzako herri txiki batean, talde amater batek euskeraz antzerkia egin nahi izatea da urregorrizko gauza bat. Osea da, joan behar da, arrapalada baten ara eta esan ze, letxez behar duzue, guk egin behar dugula, baina ez da hori. Daukate borroka bat, denbora guztian udaletxeekin, ez daki zer, ezin dute, badaki nor, odisea bat benetan, olako talde bat mantentzea, eta da, ni bili naiz Bizkaitik, eta ikusten dut hori, nik ikusten dutenean orain lekeituen dago talde bat adibidez, 6 pertsona, bata 17 urtekoa, beste andra bat, 55 urtekoa, beste mutil bat, 30, da niretzako hori da hori mantentzea da, ze badaki ze zaila den, gaztelera zitea antzerkia egitea zaila da, baina gaztelera zitea egin leike. Naiz eta, lehen esan dudan bezala, horko denak euskaldunak izan. Ze inork ez du pentsatzen hitz egin dezakenik, eta are gutxiago antzoki batera atera, eta nik ze euskara hostia egingo dut. Gernikar batek edo nire amak edo pentsatzen dute, badakizu ez dakitela edo dena delako. Eta hori, hori dena daukagula egiteko, eta garrantzitsuena da nire ustez saretxe kontu hori, eta denon kontzientziazio asunto hori, da nola beharrezkoa dan, eta adibidez EASE moduko elkarte bat, ez daukagula dirurik, gaudela hor bolondrez bezala lan iten, ez daukagu dokumentazio zentru bat, ez daukagu leku bat non bilduko garen, ez dakit nola esan, hori guztia, ez? Orduan nire ustez, lehenengo, eta gero, zuk esaten duzu elkarlana zuekin, beste entitate batzuekin, eta hori nire ustez oso super beharrezkoa da, eta oso aberasgarria, baina nire ustez arazoa daukagu guk lehenengo gure barnean egituratzea, eta pizka bat nor garen, zuk esan duzun bezala, da nora nahi dugu joan, eta nondik gatozen hori guztia guk argi eukitea, eta gero beste batzuekin konpartitu, eta denok bide bat jarraitzea. Nekane Goikotxea. Eguerdi on denoi, ezagun eta ez ezagun, denetik baitago hemen. 10 minutuko soinekoa jantzi behar izan dugu, pasarela hontan, eta ikusi dezuenez estilo desberdinetan gabiltza, ezta? Batzuk gorputzez, beste batzuk gehiago hausnarketaz, bizipenez,
Bueno, nik neuk ere buelta batzuk eman dizkiot, 10 minutu hauek zertarako erabili, eta zor dizu edan errespetuagatik, horrik usten dek Kiski, Jesus, ez naiz hasiko kontatzen uezin, Mondragon Unibertsitateko fakultatean daukagun Euskal Kulturgintzaren transmisioa Graduondokoaren berri. Jakintzat ematen dut ezagutzen dezuela, eta, bueno, uste berrian berri ez gerala hasten, elkarre ezagutzen deu askok, eta hortik abiatu behar degula interesgarria izan da din guztiontzat ere hau, ezta. Orduan, minutu bat hartuko dut, pixka bat azpimarra batzuk egiteko, nire ustez konpartitzeko modukoak direlako graduondo horrek dituen ezaugarri batzuk, ezta. Horre formatoz, islariak ekartzen ditugu, edizio bakoitzak du bere diseinua beraz, eta etortzen dira bat testigantzak ematera datozen personak, eta beraz formateatu behar dute beraien testigantza ematerakoan ze izan dan beraien bizitza, euskau testigantza grabatu zoragarriak, baita ere akademikoki zer esateko daukaten pertsonak, lanean dabiltzanak ikerketaren esparru ezberdinetan, erakunde desberdinetako ibilbidea daukatenak, daukagu ikaragarrizko ondarea, eta atzo Lander Garrori entzunion metafora zoragarri bat, eta berezik eskertzen diot gizon baten aldeti datorrelako, eta da, Euskal Kulturgintzan zapata txikiekin gabiltzala, ez da, aipatzen zuen Japoniarrak emakumean jartze zituztela zapate txiki horiek, eta, nik uste kontzientzia handia daukagula zapata txikiekin ibiltzearena, hain zuzen ere, ondare hori horre egonda, zan nahi dute, gure artetik joan diran pertsona askoren grabazioak eukita eta pentsa ikertzeko ze ondare dagoen orduak eta ordua dauzkagu grabatuta, logikoa litzateke zapata handiagoa balitz, erakunde bat etortzea eta esatea izue, hori publiko egin behar dugu, hor dago lan bat ez dana unibertsitateko paretetan geratu behar, eta beraz, zapata horien kontzientzia izan da ere, nik uste dut ikasle oso kualifikatuak izan ditugula, irakasle oso kualifikatuak izan ditugula, ondare metatua, eta esateko lerro batean uste dut leheno ixiarrak aipatu dula, ez? Norberak egin behar du bere lana dagoen lekuan alik eta ondoen. Eta zentzu hortan ez nator ekintzak proposatzera, edo neurriak proposatzera, atzo ere jarraitu nuan, etxeko lanak egin ditun da jarraitu nuan graduondoa streaming bidez, pentsatzen da gaur ere batzuk ibiliko dirala atzo honi ibili nintzen bezala, eta deja vu sentsazio handiarekin, ez? Zenbat gauza dauden ja esan da konpartituta, aratago uste dut eraman behar degula gaia, eta ni behintzat gaur borondate horrekin etorri naiz. Beraz, nator batez ere ikuspegi bat partekatzera zuekin, esan bezala 10 minutuko faja horren barruan, baina atzeo aipatutako azpimarra batzuk egitekotan, esate baterako, Xole Aramendik aipatzezuan ofizioa duindu beharra, bera kasetaritza zaizan, baina uste dut eraman dezakegula ezperro guztietara. Eta errazkeriak alde batera ustearena. Etxeko lanak ditugu denak eta hundiak. Orduan, uste dut horra begira jarri behar gerala. Igor Elortzarekin edo Ismaelekin leno bat egiten dut, ikerketaren, Iratzek berak ere aipatu du, ikerketa aldarrikatu, egin, sakondu, hori premiazkoa zaigu. Iñaki Etxalekuk atzo aipatzezuan kritikaren garrantzia, nola onartzen dugun edo ez dugun onartzen kritika gure uniberso honetan, nik uste funtsezkoa dela. Bereziki bat egiten dut Anartz Bilbaok esandako ia guztiarekin, ez dut berak bezain fresko esango, enaiz kapasa hori egiteko, baina gaur esateko ekarri ditudan gauza asko berak aipatuak ditu, ez? Esate baterako, kezka euskerari buruz zenbat hitz egiten dugun, eta nola saturatzen geran ditugun, batez ere gazteekin lan egiten dugunak oso garbi ikusten dugu hau, eta nola iritsi geran kosifikatzera. Uste dut hau dela gai zentral bat, beraz, mamia handikoa. Uste dut ezagupenez oso eskas gabiltzala. Denok ditugu etxeko lan handiak, eta berak bere zera fresko horrekin, aipatzezuan Labarretako margoen adibidea, nik uste dut adibide asko ditugula denok. Baina horrek eskatzen duguna da, autokuestionamentu oso serioa egitea, eta hori egiteko prest egon behar gera.
Hirugarrenik, negarrik ez, atzoko sentsazioa, eta ezagit. Oso jakintxutzat daukaten persona batek erakutsi dit, arreta nun jartzen deun, horren bitarte sortzen dugula errealitatea. Arreta jartzen badugu, kexan, bestei eskatzean, eskortasunean, hori baino ez du transmititzen. Arreta horrek sortzen du, beraz, dudari gabe, zentzu horretan Septimo de Kaballeriak dioena, era bat. Posa sentitu behar dugu egiten dugun horrekin, eta bakoitzak bere posa dauka. Eta zentzu hortan, atomizazioan eri positiba iruditzen zait. Erronkak ere igual diferenteak dira, eta baditu atomizazioak ere bertute batzuk. Gehiago, kriterioa izan. Dena ez da berdina, denak ez du balio bera, denok osatzen dugu sistema bat, baina kriterioa izan behar da. Eta kriterioa edukatu egin behar da. Orduan, nik uste dut hor radarrak oso fin ibili behar ditugula. Eta guk ekaten saiatu gera, esperientzia bat da, ez da bakarra guk ezagutzen duguna da, baina saiatu gera kanon bat osatzen. Ez ditugu gonbidatu, ekarri nahiko genituzken guztia, baina ekarri ditugun guztiak ekarri nahi genituen. Orduan, kanona sortzearena, kriterio izatearena, gauzak aukeratzen ditugunean zergatik, nola, ze baldintzatan, nik uste funtsezko gai bat dela. Ze gehiago? Gazteen esperientzia. Neri bintzat momentu honetan gehien interesatzen zaidana da nola asmatzen dugun gazte horiekin eta zer daukagun ikasteko gazteekin. Eta bat da ikustea gure ezaugarri, gure gizartearen ezaugarria da saturazioa, nola bizi geran. Mendebaldar gizarte guztiena da ezaugarri hori, eta gazteak ere saturatuta daude. Orduan oso ondo dakite zer aukeratu, nola aukeratu, ez dezagun pentsatu eskortasunez beraiengan, gauza asko egiten ari diraia, guretzako ikasgai izan litezkenak. Eta horietako bat da, aukeratzen dutela, beraientzat interesgarria dana, poza ematen diena, bizitzako balioekin konektatzen duana. Ordan, euskal kultura batez ere hori eskaini behar du. Eta transmisioa, igual transmititzeko daukagun guztia ez da interesgarria. Orduan, nik uste batez ere kualifikazio lan bat egin behar degula. Eta horruntz jo behar degula. Ikuspegia da iruditzen zaite kezkagarriena. Ekintziti etengabean sartuta gaude, denok, gure bizitzak olakoak dira, eta, igual patxada pixka bat behar dugu, hainbat gauza berrikusteko. Eta horrek eskatzen duna da gutaz okupatzea, eta ez besteetaz. Zanait, besteak zer egin behar duen, badakigu, zapata txikian gabiltzala, eta horren kontzientzia zein dugu galdu. Eta nik behintzat gero eta garrantzi gehiago ematen diot hori ondo ulertzeari. Zein dan gure zapata, gero eta argiago. Zentzu hortan oso estrukturalista naiz. Baina aldi berean etxeko lanak nik uste funtsezkoak ditugula. Eta horiek bakoitzak bere etxean egin beharrekoak dira. Nik kooperatiba batetik nator, kapitalismoan bere kontraesan guztiekin mugitzen nahi dan horretatik, eta zentzu hortan tokatzen zait nire etxean lan egitea. Eta horrela nik uste gutako bakoitzak. Baina etxeko lanak egin behar ditugu. Ze gehiago, ia. Kezka batzuk eta, igual galdera batzuk. Nik eskatuta nago, hizkuntza eta kulturaren gainean ze ikuspegi fragmentatua daukagun. Hain zuzen, zapata txikia daukagulako hizkuntza, kultura, identitatea, boterea, guzti horiek era holistikoan pentsatu behar ditugu. Eta oso zurrun ibiltzen gara, hau euskera zerbitzuak egin behar du, hau kultura zerbitzuak egin behar du, hau ez dakiz zer dan. Nire ustez hori ez da interesantea. Mendebaldar guztia ez dagoia hor. Soziologia ez, soziologia da teoria soziala, eta antropologiarekin bat egiten du, eta filosofiarekin bat egiten du, eta ikuspegi askoz ere, disiplin artekoa behar da aurrera egingo badegu. Minutu batean zer esan. Aukeratuko detena da gai bat, eta uste tontan gazteek ere asko erakutsi didate, hau prestatuta gero ikusi dut ikasleekin erretenak izeneko ikusentzunezko bat,
gure inguruko jende batek egindakoa, eta ikusi nuenean hasieran, nindun konbentzitzen. Eta orain denborak erakutsi dit, gazteengandik gertuago nagoela. Zertan esate baterako? Uste dut oso ondo pentsatu behar degula, gure apustua ekate martxan jartzerakoan, gradu ondokoa martxan jartzerakoan da kategoria bihurtzea euskal kultura. Eta benetan kategoria hori behar dugu, bai? Unibertsoa oso zabala da eta behar dugu kategoria hori. Baina behin kategoria lortuta daukagunean, kategoriaren alde eskorraz ere pentsatu behar dugu. Igual oso abstrakto hain naiz, Baina kategoriak ere iluntasun batzuk dauzka. Orduan, iluntasun hoiei ere erreparatu behar diegu. Hau adibidez genero sisteman eta oso aurreratua dago. Jende asko hitz egin du honen inguruan. Eta guri ere tokatuko zaigu. Aurrena da kategoria sortzea, eta hori peleatu behar dugu bakoitzak bere etxean, segurazki. Baina ondoren, askoz ere modu konplexuagoan ekin behar dugu euskal kulturari. Eta euskal kulturak eskatzen digu, jiskok ezagutzea, klasikoak ezagutzea, mendebaldar gizartean dauden pertsonarekin konektatzen duten egon diran proposamen nagusi horiek ezagutzea. Bestela kategoria gure kontrara bihurtzen da. Orduan, gazteei adi egotea da behar badazkenengo mezua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nekane. Imanol, Igeregi ikastolen elkartetik. Egun on guztiei, jubilazioaren atarian egon da, aste honetan zehar bizipen pertsonal desberdinak izan ditut. Eren egun nintzen kooperatiben erakunde batek eta egiten zuen batzar nagusi batean, eta ekonomilari baten ahotik entzun nuen lehen aldiz nire bizitzan desjubilazio hitza. Eta esaten nuen, kontxo. Orduan horrek zer esan nahi du? Badirudi, estatu batuetan, jendeak eta jubilatu ondoren, berriz eta lanera bueltatzen dela. Eta esaten nuen, kontxo. Ona etorri eta Lore Herriondok bota du jubilazioa 5. etapa heriotzaren zai. Esan du, ostia. Eskerrak ondoren gozotu duela pixka bat esandakoa, eta esan du, bizimodu berri baterako ateak zabaltzen direla esan nahi du. Esan du, posago noa etxera eta lasaiago, aste honetan eta entzundakoak entzun ondoren. Arira jonda, Gotzonek eta gonbidapena egin zigunean guk planteatu gendun, eta zer kontatuko du? Ikastolen elkartean zorionez zoritzarrez, gai desberdinak eta eskuartean baduzkagu, eta orduan planteatu gendun gai bakar bat, partekatzea. Eta hau da partekatu nahi duguna, Euskal Kurrikuluma. Gure eskuartean daukagun proiektu nagusia dalako, eta segurazko urte batzutarako ere gure ekinbidean okupatuta izango gaituelako, okupatuta izango dituelako. Hobeto esan da. 86tik datorren proiektu bat izanik, ikastolen 3. batzar nazionalean, gai desberdinak, abiapuntu gisa, kezka desberdinak egonda, ez ditut errepikatuko horre badaude, baina
batez ere eta harira etorrita laburbilduz bidezkoa eta zuzena da euskaldunok herri bat izaten jarraitzeko gure ondarea ezagutzea eta ondorengoei horren transmisioa ziurtatzea. Euskaratik hasita, baina beste adierazpen batzutara eta jota. Eta esaten gendun, kontxo, hau da, segurazko 21. mende hasiera hontan ikastolok euskal gizarteari egin diezaiokegun gure ekarpenik handiena. Galdera bat egiten genion gure buruari, zuetako batzuk ezagutuko duzue, eta hor ikastola hitza erabili beharrean, gero zabaldu genuenean, proiektua zabaldu genuenean eta kezka beste eragileekin eta zabaldu genuenean ikastetxe hitzarekin aldatu genduen. Zer da DBH bukatzean Euskal Herriko ikastoletan, ikastetxetan, ikasten ari den 16 urteko gazte batek euskal kulturari eta kultura unibertsalari buruz gutxienez bereganatu behar dituen ezagutzak, egiten jakin behar dituen prozedurak, bereganatu behar dituen baloreak eta jarrerak. Hortik abiatu zen proiektua. Eta hor, bi elementu daude zuekin partekatu nahi ditugunak. Euskal konzepzioa zen izan daitekeen, labur, gaur hemen ez dugu kongresu bat egin behar, eta bigarrena, beti ere, guk alako gogoeta egiten dugunean, beti hezkuntza araututik abiatzen garela ere. Eta horrek, bere abantailak badauzka, baina bere mugak ere garbi dauzka. Orduan, euskal konzeptu horretan, bertan sortu eta bertartuko kultura adierazpenak hartzen ditu kontuan, Euskal Herriaren aniztasuna ere kontuan hartu behar dugu, Europar dimentsio globala azkenian, mundu baten mugitzen garelako, eta euskaldunok errealitatea, hortik euskaldunok errealitatea ulertzeko, interpretatzeko modu bat, gurea, ona txarra, gurea, lortu behar dugula. Eta ura bildu genuen esaldi batera, herritik mundura, mundutik herrira. Hortik sortzen zen proiektua. Laurratz izan ditu, oso eskematikoa da hemen esaten dudana, baina garbi egoeraren diagnostikoa eta proiektuaren diseinua, nondik abiatzen ginen, nora heldu nahi genuen. Hortarako, bigarren urratz importantea, euskal kurrikuluma, kultur ibilbidea adituen ekarpena 2004. Urtean abiatu zen, eta hor, labur bilduz ere, 50 arlotan bildu genituen ekarpen desberdinak, 71 aditu, 3 talde, hezkuntza sailaren kolaborazioa tartean egon zen. Derrigorrezko eskolaldirako euskal kurrikuluma definitu zen, ondorengo etapa hortan, eta hor ere, sare guztietako, eta hori ere berriz azpimarratu behar da, hau ez da ikastolen ekimena, bihurtu nahi izan dugu sistemaren eta hezkuntza eragileen proposamena, sare guztietako 219 ikastetxeren eta 19 gizarte eragileen partaidetza bildu genduen oinarri gisa. Eta azkenian, segurazko bai izan daiteke gehiago gure etxetik bideratzen ari garen urratza, irakasleen prestakuntza eta ikasmaterialen sorkuntza. Hemen bereziki, bai azpimarratu nahi dut, Elkar Fundazioarekin egiten ari garen lana, sortutako argitaletxea, espreski, material hauek guztiak aurrera eramateko. Eta horretan gaude entretenituta eta hortan okupatuta ibiliko gara segurazko datozen urteetan. DBH-ko materialak merkatuan daudelako eta oraindik lehen hezkuntzakoak, aurre hezkuntzakoak eta biharretzi indarra baldin banako hau eta ezagutza DBH-ko materialak ere egin beharko direlako. Tartean egon ziren guk geu talde bezala egindako bi
ekarpen, eta hor dago asmoetatik errealitatera egindako bidea. Baina gaur ez da azalpen teknikoak emateko momentuan, beste momentu baten hitz egin aldugu honetaz. Eta hemen esandakoaren harira, hau da pixka bat bertsolariok edo bertsolariek gero kapazitatea eduki behar dute ere momentuan eta bertso berriak sortzeko. Bai, prozesu honetatik zer ikasi dugu. Eta da, orain, momentuan eta hemen entzuten nuen bitartean ere, sortutako beste hausnarketatxo bat. Kultur eragileen elkarlana ezinbestekoa dela. Hau guztia iteko, ezin bestean, beste batzuen elkarlana behar izan dugu, eta beharko dugu. Garbi esan behar da. Baina elkarlana ez da utzean antolatzen. Egiten dugunetik, garenetik, egin nahi dugunera. Eraman behar dugu. Plana eduki behar dugu. Plan hortan, beti ere, besteen begirada, besteen ikuspegia kontuan hartu behar da. Gure begirada propioan bakarrik, gure sukaldean bakarrik egosten badugu, gure jana, segurazko ona izango da, oso gozoa, baina agian bakarrik guri gustatuko zaigu. Besteekin ikasi behar dugu egiten, elkarrekintzan. Guk urrat xume batzuk eman ditugu maila hortan, eta bai aipatu nahi dut, eta hasten bazait baten bat barkamen askatzen dut aldez aurretik, hemen dauden organizazio eta erakunde batzuk. AEK, UESI, Bertsozale Elkartea, Elkar Fundazioa. Hemen ikusten ditugunetik. Baina, beste batzuk ere badaude, hemendik kanpo daudenak. Beraz, kultur eragileon implikazioa, elkarlana, ezinbestea, gurekin plana eukinda implikatu nahi duten erakundeak ere ezinbestekoak dira, eta horiek ere ez ditugu ahaztu behar, baina beti plana eraman behar dugu, beti zerbait eraman behar dugu. Euskal Curriculumak erakutsi digun beste zerbait da, azkenean, lehen aldiz egiten dela, guk ezagutzen dugula gutxienez, Europa osoan, erakundeetatik kanpo sortzen den ekimen bat dela eta gauzatzen dela. Horrek ere buruko mina handiak ematen ditu. Azken batez, egia da, kriston esfortzua, kriston exigentzia planteatu digula, eta batzutan ez garela gai izan ere guk nahi genuen guztia egiteko. Baina hor dago, eta segurazko errazago izango da erakundeak implikatzea, baldin eta garbi baldin badugu zer egin nahi dugun. Bestela, imposiblea da adostasuna lortzea, akordioak egitea, helburu garbirik ez daukaten taldeen eta pertsonen artean. Orduan, hori guztia joan gara ikasten, eta hori partekatu nahi genuen zuekin. Eta hemen gotzon laguna bere termometroa eta jarrita daukan ezkero, besterik ez, gure aldetik, 9. minutuan, iaia, amaituko dut, eta zuei alde zaurrutik eskerrak ematen. Josu Bergara Taupaka elkartetik. Pizkat.
Bueno, guardian, ni aurkeztuko nire burua lehenengo eta behin, ni Josu Bergara Etxabareta naiz, ez teko zerikusirik politikoarekin, badazpada. Eta gaur hemen nago Taupaka elkarteren izenean. Ni musikaria naz, kantautorea, 4 disko ditut, eta horretaz aparte, publizitatean eta komunikazioan lan egiten dut oindala urte asko. Zergaitik nago hemen Taupaka elkartea zer dena saltzen eta pizkat gure ikuspegia emoten, gotzonek esan zidalako eta epatu zidalako, eta esan, marroi polita, ez? Baina, ia zelan ateratzen garen. Eta asuntu da, gu elkarte irekia garela, nun sortzaileak gauden, eta gure artean saiatzen gara, gure sormen lanak aurrera ateratzen. Orduen, nortzuk gaude elkartean, danetari dago. Raperoak, antzerki munduko jendea dago, argazkilariak, zirko mundukoak, eta zergaitik elkartu ginen, modu oso erraz baten esan da, elkarrekin indartsuagoak garelako. Eta hori, demostratu dugu bintzat gure lanak aurrera ateratzeko orduan. Zelan, azkenien egin duguna izen da sare bat sortu. Egia esateko, nik ez ditut aipatuko hitz potolo egiak, zen naz aditua kultura munduan, esan dudan moduen sortzailea naiz, orduen batzutan ponentzietan irtetzen dien aipatzen dituzuen hitz batzuk niretzako arrotzegia dira. Osea, ez ditut ulertzen. Orduen, saiatzen naz beste modu baten esaten. Eta guretzat, benetan garrantzitsuan asana, zan ikustea, Euskal Herrian sormen ikuspegitik zegoan eredua ez hitzaigula gustatzen. Eta orduen, saiatu ginen eraikitzen gure eredu propioa. Ez dakit PDF-ak lagatzen basta. Zer egiten dugu? Kontzertuak, egitaldiak, lan berriak argitaratu, eta beti ere, hemen agertzen dira 56 sortzaile garela, egia esateko, molan bat azbetzeko zenbaki bada, baina ideia bat hartzeko hortik goiez. Zer egiten dugu? Gure eredu propio hori sortzea. Ez inoren kontra, bakarrik gurea eraikitzen, eroso sentitzeko. Hori da egin dugula. Zelan egin dugu? Lehenengo eta behin, gure arteko sare horretan izendatu arduradun batzuk gauza batzuk egiteko. Bai managementa, bai komunikazioa, bai sare sozialen kudeaketa, eta hortik pertsona horiek ardura batzuk hartu dituzte, beti bolondrez moduan, naiz eta gu sortzaile moduan 110% izten diogu elkarteari, eta irabazien 110% horrekin, batzuei ordaintzen zaie lan honen ordainsaria, zenboten zaien. Lehen aipatu duena, elkarrekin indartzua garela, eta batez ere, gure errotik, musikerriatik gatozelako, lizentzia askeokin lan itzen dugule. Copyleft, Creative Commons, filosofia horrekin lan itzen dugu. Zergaitik, oso argi dugulako, gure lanen sormen eta komunikaziorako internet dala tresna nagusia. Eta horregatik, saiatu gara interneteko munduan zabaltzen, eta horren bitartez, uste dugu, bai Creative Commons lizentziak eta bai Copyleft sigilu ezberdinak, aukera ematen dizkigula horrek aitortza izateko, baina bai zabaltzeko modu aske baten. Orduen, nik egin dudana da, asambleari galdetu, ia zeintzu diren hartu beharreko neurriak. Eta hauek dira bota diatenak. Lehenengo eta behin, kulturari dagokion estatusa aitortu. Hitz potolo bat. Zer esan nahi da horrek? Iruditzen zaigula, neurria handi baten negozioaren ikuspegitik lan asko egiten dela. Eta lan gehiago egin behar dela, bolondrez edo ez bakarrik arrakasta ekonomikoa bilatzen. Adibidez, herri bateko jai batzordeak gure dauenean kontzertu bat antolatu, askotan aitzen dugun berba da, entzuten dugun hitza da, lo queremos petar, horrela. Orduen, guk horren aurrean esaten dugu, zein da eredua? Zer da nahi duguna egin? Petarlo?
Ba, orduen, saiatu zaitez Justin Bieber ekartzen edo beste bat, baina eske uste dugu hori ez dela eredua, beste zeo zer bat bilatu behar dugula. Eta horren ikuspuntutik ari gara gurea eraikitzen. Seguruenik, Taupaga elkartean barruan gauden izen, abizen asko ez dituzue ezagutuko. Segaitik, gure eredu propioak eraikitzeak suposatzen dauelako bai, beste batzuei esetz esatia eta beste bide batzuk eraikitzea, ez? Bigarrena, kulturaren transmisioa ez egotea bakarrik eragile profesionalen menpe. Iruditzen zaigu, 60. hamarkade horretatik, lehen aipatu izen dana, salto bat egon dana. Eta amateur moduen egiten zen guztia, galdu indala, eta asko egiten dela modu profesional utzean. Hau da, kriston estruktura sortu dugu Euskal Herrian, nun kultur eragile profesionala kobratzea dituzte sekulako soldatak, eta gero kultur sortzaileok ez ditugu baldintza duinak jotzeko, antzerkian parte hartzeko eta barrekoak eitzeko. Orduen horrek, suposatzen dau, gauza oso nahiko arraroa, kulturatzeko. Estruktura badekogu, baina sormen lanak aurrera atarateko zailtasunak. Eta gero, bebai esatia, azkenien nik herrialde katalanekin harreman asko dukot, eta han gauzak zelan egiten dituzten asko biratzen ditut, ez? Eta askotan hitz egiten dut eurekin, adibidez online, Euskal Herrian, euskarazko txiolarien komunitatea 8.000 txiolari ditu, itxi gora bera. Oso kopuru txikia da, oso plaza txikia da. Konparatzen baldin bagara haiekin, nik ezagutzen dut nire mailako edo pizkat ezagunagoak diren kantautoreak, eta arek bakoitzak 14.000 jarraitzaile ditu. Orduen, horre suposatzen zuia, sormen lana, zure bakarrik, bera bakarrik bide bat hartzen dauela, ez? Bale, 3. puntua. Gogoeta. Pedagogia, hausnarketa, parte hartzeta, kritika. Gure barruan kritika asko itzen dugu. Gauzak egiteko, behin eta berriz gauzak pentsatu, bueltak eman, eta egia esateko askotan txarto egiten ditugu gauzak. Orduan horregatik, atzera egin eta gauzak berriro birplanteatzen ditugu, ez? Ez gara elkarte eredugarria, beste batzuekin konparatuta, beste zera bat gara, ez? Baina behintzat, oso autokritikoak gara, eta bai begiratzen diogu beti barrura eta kanpora, eta saiatzen gara beste batzuk egite dutena kopiatzen. Eta bai hemen, aipatu indan gauza bat, azpimarratuko nuke, biziposa eta irudimena erabiltzea. Saiatzen gara gauzak egiten, protesta modu ezberdinak antolatzen. Ez dakit, ideiak botatzen ditugu, gero batzutan ez dira egiten, baina kamioi bat hartu eta kontzertu bat antolatu hiritik, nun jendia abesten doien eta horrekoak, ez? Horrek emoten dugu oso amateurrak, baina azkenian die gerrillako komunikazioa, eta batzutan erabili izan dienak eta saiatzen gara olakoak egiten. Laugarren neurria ikusten duguna argi eta garbi beharrezkoa dela, da erabaki politikoak hartzea. Gaur egun Euskal Telebista publikoak dauko irrati formula bat, nun euskarazko abestiak ez dakiz puntura arte heltzen da, baina esango nuke 30% astirera heltzen. Eta Britney Spears, Justin Bieber eta holako sabor musikala behin eta berriz botatzen dute. Hori erabaki politiko estrategiko bat da. Eta gure ustez horren aurka zeo zer egin beharko litzateke. Ez da egiten. Eta gaur eguneko gazteak entzun dute egin handi baten beste musika bat. Ezkenin hori dana kulturaren transmisioa ere bada. Eta hitz egin dezakegu, eskemak egin, buruari 8.000 egin, tesiak idatzi, baina azkenian gure ustez importantea ez da hitz egitea, importantena da egitea. Eta sermoiakin bukatuko, eta 5. puntuan, nik hartu diet apunte batzuk, eta hone dire, bereziki nik apuntatu ditudanak, nire esperientzian oso aberasgarriak izan direlako. Bat, elkarlana, antzerkigintzako jendeagaz, margolariekin, ilustratzaileekin, argazkilariekin, gauzak egin, mugitu, gauzak antolatu, eta horrek emoteozku kriston indarra. Internet, gure gaur eguneko komunikazioaren 80% baino gehiago internetetik eitzen da. Guk ez dugu publizitaterik eitzen, ordaindutako publizitaterik eitzen, ez dugulako dirurik. Orduen zeitzen dugu, beste modu baten komunikatu. Emaitza dauko, batzutan ez,
eta beste batzutan bai. Orduan, bueno, euskararen transmisioan bai ikusten dugu batez ere gaztei eta txikiei begira oso garrantzitsua dela internet. Beste lankide batekin hitz egiten aurrekoan esan zidan Estatu Espainolaren ehuneko ikerketa baten arabera gazteak gehienak ez zutela telebista apenas ikusten, eta gehien bat ikusten zutela YouTube eta YouTuberrak, hor daude, el Rubius eta horredanak, ez? Askorentzat, komunikazioko jendeantzat eta euskararen transmisioan aritzen zaren askorentzat, ez ezagunak izango dira, eta galdetzen baldin badizuet, ia YouTuber euskaldunik dagoen, seguruenik ez duzuek jakingo, neupez. Eta hori da, bi gauza ezberdinen sintoma, batetik atzetik abizela, eta beste alde batetik interneteri ez zaiola emoten behar duen garrantzia transmisioan eta komunikazioan. Eta bukatzeko, bintzat gogo eta moduen askotan pentsatu izan duguna, eta nik behin eta berriz asanbleatan errepikatzen dudana, nahiz eta askotan ez didaten gauzari kaso handirik egiten, bide berriak eraikitzeko beharra. Hautsenea bide berri bat da, literaturia bide berri bat da, eako poesia egunak bide berri bat da. Egite horrek, emote osku, bintzat sortzaile hori arnasa. Aukera, plaza ezberdinetara joateko. Ekonomia edo kapitalismo hutsaren oinarrietan ez diren mugitzen plaza horietara joateko, jotzeko, aktuatzeko, ez dakit, mugitzeko, eta bintzat nik uste dut etorkizuna horretan dagoela. Modu positibo baten gauza begiratzea, elkarlanean eta bide berriak eraikitze horretan. Eskerrik asko. Manuel Moreno, Topagunetik. Apa, egunon. Bueno, aizue, sintesia ez da nire indargunetako bat, 10 minutuetan nekez, eta gero, aurretik pasatu dizen islari zoragarri horiekin alderatuta ulertuko duzuen ez, dardara baten hau, eta igartzen ez bajatatat ondo disimulatzen dudalako. Bueno, hau esan da, demoraik ez galtzeko, baina ez, hau esan da, behira, guria gaurkoan garena eta egiten duguna kontatzera baino, egin nahi genukena kontatzera etorrenez, egin nahi genuken kontutxo zehatz bat. Bai, eta zehaztu bako proposamen zehatza dela esango dizuet. Proposamena eta interpelazio zuzena, ia, bai, gurekin jalgi hau antolatzen jarduten duten eragilei. Hoiek, dakizuen bezala, bertsozale elkartea, antzerkizale elkartea, ahotzenea, eta bertako eragilea dan Aiaraldea komunikazio lehioa ahaztu barik, baina jardune hauetan gurekin zaudeten bestelako eragilei. Ontxe bertan taupaka, eta bueno, gaur hemen mai honetatik pasatu diezen guztiei. Proposamena, interpelazio zuzena ia. Zertarako? Bueno, emango dizuet titularra. Sormen eskolak abian ipintzeko. Proposamena ez da berria, ez ginetek zerotik abiatuko, proposamena verbalizatu zeuen nik lehenengo zentzun eban topaguneak antolatzen duen topaldia, urtero antolatzen duen topaldia, eta 2015koan berbaro elkarteko kidea den Igor Elortzak, bota euskun, enkarguetako bat hori izan zen, topaguneak egin beharko leuke, egin garria da, eta egin beharko leuke epe laburrean, bueno, bale. Enkargua emauzkon, eta epe laburrean ez, inondik inora, baina heldu diogu. Heldu diogu, eta
gehiago eta ganora ondixagoarekin heltzeko asmoa dugu urrengo hilabetetan. Eta horrek guretzako suposatzen da gure bazkide diren elkarteekin kontrastatzea eta euren iritziekin aberastea proposamen hau. Hala, ingo dugu urrengo hilabetetan eta interpelazioa da proposamena da zuei, antzerako zozerra itxea. Lehenengo eta behin bakoitza bere etxian, bai, eta gero alik eta eragile gehienen artean, norbanakoak eragilea dira, bai, herri honetan zorionez, proposamenari forma botea. Sormen eskolak, esan dut, ezta? Titularra, mandizu titularra edo. Ondo, sormen eskolak. Proposamenaren oinarrian, kezka bat dago, eta ez pentsatu kezkaturik bizigarenik, eta ez gu posi bizigara eta bizipos aldarrikatzen dugu eta lase biziko dugu, baina horren oinarrian kezkatzu bat dugu. Geure ustez, herri honetan kultur politikak eta ez soilik politikenak eragile askoren plangintzak eta jardunbideak eta oso zentratuta daude kontsumoan, kulturren produktuen ekoizpen eta kontsumoan. Eta guk uste dugu hori, guk irudikatzen dugun edo nahi genuken katearen kate begi bat baino ez dela. Importantea oso, ezinbestekoa bai, baina kate begi bat baino ez. Ez da kate osoa. Eta katearen kate begi guztiak ez dira kontsumoa eta produktuen ekoizpena. Jalgin gaude, buru belarri bilik gara beste eragile batzuekin azken hilabetetan, eta jargiren helburuetako bat transmisioa lantzea eta ikusgarritasuna lantzea. Horiek lirateke gure ustez beste kate begi batzuk. Gehiago ere badaude eta gaur hemen aipatu dira. Oinarrian kezka hori dago. Indar guztia ez, baina indar gehiegi edo daukagun indar apurraren parte haundi eta haundia horri begira jarritza dagoela, bai? Kultur produktuak sortu eta kontsumora eskaini. Eta gero, aretoak utzik daudenean, batzuek ez dute ulertzen zer gertatu den. Gure ustez gertatu dena izan da, horretan fokalizatu dugula gure zera, eta gainontzeko kate begiei ez digula behar besteko garrantzik eman. Hori kezka. Aurrera. Sormen eskolak. Ziko didazue, bai, sormen eskolak. Esan dizuegunez, lau ezaugarri emango ditugu. Zehaztu bako proposamen zehatza da. Zehatza da, izenda guzti daukalako, baina guk ez dugu zehaztuta ekarri. Ze konpartitu nahi dugu, honetara animatzen diren gainontzekoin, eta denon artean eman beharko digu zehaztasuna horri. Hala ere, zenbait zertzela da, eta guk nolakoak nahi genituzkeen edo botako ditu gaur egun. Baina gaur ez dira gure proposamen zehatza. Da, abia punturako proposamena, hala nahi baduzue, bai? Holan. Begira, gazteak. Eta gazteak esaten dugunean berriro, eta adintarte aipatuko dut, baina berriro ere zehaztu gabe eta 12 urte bitarteko gaztekin hasi beharko genukela uste dugu. Hau da, gazte horiek herrian dauden bitartean, unibertsitatera joan aurretiko tarte horretan. Sormenerako, kulturarako arra dutenak ondo identifikatuta eta hortarako hezkuntza sistema da oso lagungarri izango da, horiek identifikatu eta horiek arro hori elikatzeko aukera emon. Arra orain deskubritu ez duten ernarazi edo ernarazteko aukerak emon. Eskaini kulturarekiko bizipen bat, harreman bat, gozagarria izan daitela. Eta gero bakoitzak egingo da bere bidea. Baina pentsatzen dugu esperientzia hori, bizipen hori izan behar dela arlo anitzekua. Imaginatu 14-15 urteko gaztiak, izango da gazte horrek ezagutu beharko dugu gure ustez bertsolaritzan zer dauen. Bertsoa zelan sortzen den, zelan antolatzen da bertso saio bat, zelan finantzatzen den, zein da bertso saio baten inguruan daozen rolak, aulkiak jartzetik, eta mikroa, eta gero aulkiak jaso, eta hori guztia. Antzeko zera, kulturarlo bakoitzak, berez garri propioak ditula kontuan hartuta, antzerako zehozer literatura munduan, zer dagoen, zelan sortzen da, zelan da prozesua, liburu tegia, liburaino, eta egin traslazioa musikara, antzerkira, ipuin kontagintzan,
aurpegiren bat ikusten naiz, Ismailena, eta aukera emango didazu esateko, lehentasuna emango geniekela guk, hasiera baten behintzat, berbasko disiplinei. Eta, proposatzen duguna esaterago da, sormen eskola horietan gitxienez 3 disiplinarekin abiatzea. Demagun literatura, demagun bertsua, demagun zera antzerkia. Baina zehaztu garako proposamen zehatza dala esango dut berriro. Pentsatu ditzazkegu eskualdeka, pentsatu ditzazkegu hirika, neu Gasteizen bizi naiz. Oian eder euskararen etxea izan alda Gasteizko sormen eskola, hemen daudelako galdetzen diet. Bai, nik kidea naiz bertan, eta erantzuten dut denir izenean, bai. Durangaldean, bai, baita, Tolosaldean, Sakanan, Bilbon, bai, pentsatzen du baietz. Leku fisikoa beharko lukete horrek? Posible balitz, zoragarri, baina ez da ezinbestekoa. Ez da ezinbestekoa. Eta gaina leku fisikoa, leku bakar batian. Lorriarrak mugituko dira Durangora, Durangaldea zagutzen dauenak, badaki hori zaila dela. Aiaraldean gaudela, Laudio da epizentroa gauza guztietarako, Amurrion kokatu daiteke zehozer. Bueno, tira liatu naiz, espazioa, esperimentazioa, tailerrak, bueno, kultura, gotzon ezaiazu, bai, kultura aniztasuna aipatu dugu eta 3 disiplina usartu nahi hori bezatera, pentsatzen dugu espezializazioa gero etor daitekela, eta formaziorako baino esperimentaziorako eta gozamenerako eta ezagutzarako aukera eman barko geniekela gazte horiei. Hasiera baten gazteei, haizu, 4 urteko ibilbidea egin duen esperientzia horrek, zergatik ez di emango aukera hain gazte ez direnei. Zergatik ez, guk ez dugu zehaztu eta ekarri hori. Pentsatzen dugu gainera eskualde edo hiri gehienetan egongo dela bertako jendia eskola hoiei hasiera emoteko, hoiei bideratzeko, bertako sortzaileengan oinarritu aldala proposamena, eta gero lantzian behin, erreferentzia hondiko edo ibilbide luzeagoko edo, esan nahi zuen moduan, bestelako sortzaileak, formatzaileak, nahi baduzu ere, txartatu, ohiko dinamika horretan. Baina, hasiera baten behintzat, oinarrian, gertuko sortzaileak ikusten ditugu guk. Inguruko antzerkilariak, inguruko idazleak, inguruko bertsolariak, gazte horiekin, lantzean behin, zehaztu bako dinamika baten, hastian ordu batzuk eta kultura arlo horiekin harremana. Pentsatzen dugu egingarria dala, pentsatzen dugu ezinbestea lankidetzan egin behar dugula, gu euskaltzalen elkarteak gara, gu ez gara arlo batean zera lan egiten duen bertsozale elkartea, antzerkizale elkartea, idazle elkartea, ez gara hori, guria da hizkuntzan normalizazioan urratzak emotea, konbentzituta gaude kultura horretarako espazio ezinbestekoa dala, emozioen eta euskararen bizi berritzeko eta berrizteko eta transmititzeko esparrua dela, eta bestelakoetan jarduten badugu ere, kulturarena guretzako lehentasunezko esparrua da. Eta zentzu horretan egiten dugu proposamena, eta ulertuko duzuenez, gu geu bakarrik ez dugu martxan jarriko. Ez gara zerotik abiatzen. Zenbat bertso eskola sortu dira tokiko euskaltzaleen ekimenez. Zenbat antzerki eskola gutxiago, zoritzarrez. Idazle taldeak, irakurle klubak, asko eta asko, euskaltzaleek sustatu gadiak, kultursale diren euskaltzaleek sustatutakoak. Bueno, ez gara zerotik abiatzen, esperientzia dakagu horretan. Urratz berri bat emotea da proposatzen dugunak. Eta hasi nahi sortik, esan gu geuk, egingo dugu horrengo hilabetetan, horren inguruko gogoeta, eta proposatzen dizuegu, eta topako dugu bidea jakiteko horrek zuenean ze bide egiten dauen, hori buelta parare bat emoteko, eta aukera izango dugu bestelako foretan gehiago konpartitzeko. Bai? Eskerrik asko entzuteagatik. Xabier Espurua, UEMatik. Egardi ondene hoi, uste eta azkenen naizela ez da, errematatzen, last but not least edo horrezaten dutena. Esan bezala UEMatik nator, eta hoxe, azteko igual hemen
jende asko hitz egin du mugimendu kulturalen izenean eta herri mundutik sortutako erakunden izenean eta horrela. Guk naiz eta 25 urteko ibilbide luzea eduki, geure buruari ere galdetu genion, gonbidapena jaso genionean, ea zer kontatzera etorri behar genuen. Aitortu beharra daukagu, kultur transmisioa bereziki pentsatuta ez tala izan, UEMaren lehentasunetako bat eta ardatz nagusitako bat. Gehiago zentratu baita, udalak euskalduntzen, administrazioare euskalduntzen eta lan horretan, ezta? Dena den, galdera horrek beak ere zer pentsatua eman digu eta horri eskerrak, irizpide batzuk eta ekarri ditugu. Besteak beste, aurrera begira ere geure buruari bide bat markatzen lagunduko diguna, ezta? Egitekoak eta etxeko lanak dango dauzkagula esan du hor norbaitek, batek baino gehiagok, eta egia galanta da, eta horri helduko jot. Markatuko ditut pare bat lau arazo edo ikusten ditugunak gaur egun udaletan, eta gero arazoientzako izan daitezken irtenbideak edo proposamenak. Jarri behar dugu, udaletan perspektiba, udalerri euskaldunetan bai, eta udalen funtzionamentua ematen du oso estankoa dela, oso ibilbide luzekoak direla, baina aldi berean oso aldakorra ere bada, ze 4 urtetik behin politiko berriak datoz, eta politiko horiek iristen dira erakundetara, iristen dian bezala, ez? Nondik eta nola, ze irizpiderekin, ze gogorekin, batzuk kasualidades, beste batzuk nahita, beste batzuk, sartu dituztelako zerrendetan, X. Orduan, horrekin egin behar da lana baita ere, ezta? Orduan, egoera horrek ze arazo dakartza, batetik, irizpide falta. Irizpide falta, gero egia da baita ere, eta horre komentatuko dut, gure herrietako asko, 73 herri dauzkagu, gaur, bihar, beste 3 sartuko dut, 76 izango gara, oso txikiak diala, gure herri asko. Zanet, 2000 biztanletik, 76tik, 2000 biztanletik berako 53 dauzkagu. Orduan, oso herri txikiak dira biztanlez, egituraz eta aurrekontuz. Eta orduan, aurrekontu horiek ere, zer ikusi handia daukate programatzerako orduan, eta udal baten baliabide horiek kultur transmisioari begira jartzerako orduan, ezta? Lehenengoa, irizpide falta esan duguna, bai politikoen aldetik, zer egin behar duten udalaren programazioari dagokionez, zer eman behar duten lehentasuna, akaso euskerazko gauzak programatu behar dituztela bai, baina ze estrategia erabili behar den, ze irizpide konkretu egin behar dien kultur konkretu bat edo zehat bat belaunaldi transmititu dadin, hori falta da. Eta teknikariak dauden herrietan ere, badaude teknikari onak eta hobeak eta hain onak ez direnak ere bai. Orduan, horietan ere badago zeregina. Bigarrena, diru arazoak, aipatu duguna, ez? Askotan herrietara joaten zarenean, kulturarako edo herriko ekitaldiak antolatzeko daukaten poltsa herriko festetan gastatzen da. 4 egunetan, herriko festak, ekartzen dianean, herri kirolak, bertsolaiak, erromeritako taldeak, eta kitxe esate zute, guk ez da beste zerritan. Egiten maldin bada izango da, borondatez norbaitek zerbait antolatu duelako. Orduan hor, finantziazio falta bat ere badago. Euskara planak antolatzeko jaurlaritzaren arauak beak esaten du, euskaraz funtzionatzen duten herrietan, euskarazko kultur jarduerak ez diala diruz lagunduko, zen gauza natural bada horrela antolatzea, ez? Beraz, bertso saio bati diru laguntzak ematen zaizkio Barakaldon, baino ez, Amezketan, esan dezagun. Ez da, gu logiko horrekin bat egiten dugu, kontua da, akaso beste bide batzuk jarri beharko direla, gabezi horiei erantzuteko, eta ez diena jartzen. Kontzientziazio gabeziak ere bai, irizpide faltakin, irizpide faltak alegia idatzita daudenak, ez, udalean, horiek falta dira askotan, eta bestetik jendeak dakarkien kontzientziazio falta hori ere bada, transmisioak hemen hitz egin dian kontu horiek guztiak, hausnarketa horiek guztiak, eta, jabetze hori guztia ez da, falta da baita ere, eta,
hori ere sustatu beharko litzake, eta laugarrena da, sarerik ere batzutan ez dagoela eskualdetan kultura eragileen artean edo antolatuta herrian bertan. Orduan, hoiei aurre egiteko lau erremedio edo zein izango litzateke, lehenengo geure aldetik irizpideak argi edukitzea. Pertsona bat udalera iristen denean, jakite argi, zein den bai udalak antolatu behar dituen gauzetan bete beharreko baldintzak, baita ere herriko eragileek zerbait antolatu behar dutenean eskatu behar zaizkien baldintzak, bai iruditeoria publikoa dela, komunikazioa dela, aurkezleak ze hizkuntzatan hitz egin behar duen eta ematen du, txorrada dela, baina nik hondartzan ibiltzen ez zarautzen pasian eta surfeko txapeleketak etengabe gazteleraz aurkezte dituzte. Orduan, eta hor hondartzan dabiltzanen soinu hori, gazteleraz, ambienteko soinu hori gazteleraz diguzten da. Orduan, irizpide horiek ez jarri bakarrik, baizik eta betearazi ere egin beharko dira. Ze askotan ez, formula administrazioak ere jartzen ditugu, nola egingo da ekitaldia eta horrela, eta orduan baimen ematen da, baina gero norbaitek atzetik kontrolatzea aldu hori gaizki egin dela, ondo egin dela edo dena delakoa. Hortarako ere baliabideak eta jarri beharko dira. Bigarrena, finantzazio bide berriak irekitzea, hain zuzen ere lehen esan deten gabezi horre erantzuteko. Udal batek ez baldin badauka kultur programazio bat antolatzeko, edo urtean pare bat ekitaldi antolatzeko baliabide ekonomiko nahikorik, Jaurlaritzak edo Foru Aldundiek ere sustatu beharko dute, biztanle gutxiko herri horietan, ezterra antolatzeko kapazitaterik ez daukaten horietan, diruz behintzat, diru bat txertatzea hori sustatzeko eta horrela, erreferentziak sortzeko kultura aldetik, herri horietan ere, eta ezagunak biltzeko bai artistak, sortzaileak eta bar. Hirugarrena, kontzientziazio faltaren kontrapuntuan, udal ordezkariekin eta teknikariekin egin beharko genuken ahalduntzea edo jabetzea, ez? Ez dakiz sormen eskolen bidez, geuke mankomuniade bezala tailerrak antolatzen ditugu askotan, udal barruko funtzionamentu euskaldunari buruz, baina ez dugu antolatzen euskal kulturaren garrantzia, dimentsioa eta ez? Horrei buruzko jabetzerik, eta orduan horre zeregina badaukagu, eta hortarako espreski prestatutako zeak beharko genituzke, ez? Kontzientziazio lanak jende horrengan eragiteko. Eta azkenik, sareak sortzea, neurri batian jakinaraztea, hemen apuntatzen jarrunet, eta harri-garria da ez, hori, euskaltegien sarea, bertsozaleak, literaturako gitzein dezue, eskuntzakoak, artea, antzerkia, musika. Orduan, zinegotzi bat iristen danean postura askotan ez daki bere herrian ere hau edanak daudela. Zeibili da, batzutan badakile, baina batzutan ez. Orduan, zer dagoen ezagutzea izango da lehenengo, eta gero, sare hori nola beraztu ezakegu erakunde publikoetatik, eta udale dauzkagun eskumen, edo almen, edo gaitasun horietatik, ezta? Eta hori etxek liateke, gaur ekarretako pixkate gure ikuspegia, eta irtenbideak edo zer ikusten dugun, jakinik, bide handia dagola, eta hemen aipatu dut, azpimarratu dut, IHK aipatu du, barne transmisioari dagokion lan bade administrazio bezala dagokiguna, eta hori geure gain hartzea, eta erakunde publikoen ardura horre ere jartzea. Hoxe, eskerrik asko. Ederto, oin atxeden bat egingo dugu, ondo iruditzen bazaizue, ordu bata 10 gutxiago arte, gutxi gora bera, 20 minutu, eta gero ordu 2 laurden gutxiagora arte lantaldeka egingo dugu. Lantaldeetan ez daukazue moderatzailerik, aurkeratu behar duzue persona bat akta jasoko duena, gero ez du hemen azaldu beharko zezer, gu jasoko dugu horria, baina nahi dugu, edo nahi genuke zehatz egitea, hau da, goiz osoan zehar entzun ditugunetatik, gehizuek buruan dauzkazuenetatik eta entzun ez dituzuenetatik, zuen ustez gakoak zeintzu dira. Atzo ere gauza bera egin genuen. Ez hasi errepikatzen hemen esandakoak baizik eta hemen esan direnetatik eta
zuek buruan dauzkazuenetatik eta entzun ez dituzuenetatik hemen, etxetik ekarri dituzuenetatik, zeintzu dira zuen ustez lehentasunak. Euskal kultur sorkuntzaren transmisioa bermatzeko zein diren lehentasunak. 1, 2, 3, 4, zenbakiz, militarki. 1, 2, 3, 4, 5, nahi duzuena. Baina jo horretara, bale? 45 minutu izango dira, asko jota. Eta guretzat oso eduki garrantzitsua da, gero dokumentu bakarrera ekarriko ditugulako atzokoa eta gaurkoa. Bale? Orduan, badaukazue bakotxak txartel bat, kolore batekin, orain kafea eta hartu gaitu hor, baina gero goian daude 3 gela eta hemen egongo da beste bat. Eta ordubiak 4 gutxiagotan bazkaltzera joan behar dugu, bale? Disuelbanse.